Gipuzkoako Goierritik, segurako baratze pilotalekotik, arratsaldeon dizuela pilotazaleok. Txapelketako bi partida izango ditugu, lehendabizikoa beseriari dagokiona, eta ordezko batekin, ordezkoa gainera, debutari izango dugu profesionaletan. Beinat, senarrek jokatuko du gaur Larrazabalen ordezko ezkirotzekin, aurkariak Zubizarreta eta Ugartemendia izango dituzte, eta ondoren, txapelketa nagusiari dagokion norgehiagokan, Artola eta Imatz, Peña Bigarrenaren eta Albitzuren aurka. Bi partida eder eta armaiek sekulako itxura. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabier, eta pilota zale guziri. Bueno, eta zeinen dotore dagoen pilotalekua. Margotu berri, eta oso, oso dotore. Ba, nien itzen inoiz sekulan egon hemen, egia esan, hemen di pilotari asko atera izan du da beti danik, eta bai, oso pilotaleku politia, egia esan, guantxe pintatuta dagoela ematen du, eta, bueno, jarlekuk eta oso oso politia bie, bai. Eta jaialdia oso oso otorea. Bai, nik uste... Batetik, debuta. Bai, hori da. Nik uste horregi ikaragarri, batetik txapelgeta, biek txapelgetakoa die, eta debut batek ere ikaragarri jazten do jaialdi bat, ez? Beteka da hundie dau, frontoi hontan, eta nik uste merezi duela. Bi partiduk ere, ba, bueno, osagai oso, oso goxoak edo polite dituelako, bai. Eta gero, bete-beteko partida izango dugu, binakako, maila nagusiko bigarren hori. Bai, ala da, eta, bueno, eta dena txapelgeta hasiera da, eta bikote hauek nola funtzionatzen duten ikuste. Usteko, beidan, hola ziren txapelgeta, Xabier, ostiralean ez usteko haundia izan duzen, atzo nagusitasun haundiz irabazizuten, tenetik ikusiko du, eta gaur ikusteko ba, gogo haundiz, ez, Peña eta Albizu bikote latza da, eta bestalde batetik Artola eta Imaz, ba, bueno, bikote bezala nola funtzionatzen duten, ni behintza personalki gogo haundiz nahu ikusteko. Elena Azpeitia, arratsaldeon dizula. Arratsaldeon denoi. Bueno, gaur zarautzen bazen, bat galdezka, etorri nahizuela, eta sarrerak agortuta aldaude. Agortuta. Bai, bai, agortuta. Bueno, ikusi besterik ez dago nola dauden armaiek, eta gainera esango nuke aldez aurretik agortu direla sarrerak. Esan digute, adibidez hemen seguran aurre salmenta jarri zuten eta berehala amaitu ziren. Hori bai, esan beharra dago erdiak ataunen saldu direla gutxienik. Izan ere egun historikoa baita gaurkoa. Ez didazu esango, Abel, hiru pilotari profesional. Bai, bai. Jaialdi berean ataungoak. Hori erri gutxik esan dezakete. Bai, eta hori da, eta arro eutxeko motibo bat, dela iruditzen zait, bai? Alaxe da. Orain dela urte gutxi, ezkarain zenbat izatzen dituzten, lau edo bost? Bai. Lau behintzat, bai. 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 Eta ataun ere, ba, soziologia ez dakit, baina neurri beretsuko herria da. Eta 1700 bizilagun, eta enpresa handietan hiru profesional ala jaina gaur bat debutaria berehala gaituzue partida horrekin. Seguran, baratze pilotalekuan, Zubizarreta hirugarrena, eta Ugartemendi alde batetik, Senar eta Ezkiroz bestetik, Beinat, Senar, ataundarrak, gaurko hau, debuteko partida. Sakea, noren zatote, aro berriko lehen pausua. Senarrentzat, pankartak badira hemen, pankartaren bat behintzat. Eta armaiak gainezka, sarrera dendenak salduak, eta ataundik etorritako jende asko, ataundarra gainera, beraienak asko babestekoak dira. Asko jarraitu eta gertutik jarraitu eta asko bultzatzekoak. Eta gaur ez du babes faltarik izango debutariak. Bai, kiroltzaletasun handia gainea eta lan handia egiten du, ez? Ikusi besteek ez dauzen bat pilotari ateatzen nahi den, baina ez da pilotari ateatzen nahi dela bakarrik. Txapelketa ere ba afizionatu mailako eta juvenil mailako txapelketari garrantzitsuenetako bat antolatzen dute. Ta hoize Peña Senarreri dagokionez, nik uste bere ametxetako debuta dela, ez? Etxe ondoan frontoia bete-bete egin da, txapelketako partidu baten, ia gozatzen duen kantxan, eta oroitzapen bikain bat dauken partidu.
honengatik. Lehen da biziko tantoa Suizarreta hirugarrenak egina. Aurreko kuadroetan biataundarren arteko leia izango dugu lauterdiko promozio mailako txapela irabazi berritan jokoz eta motivazioz gainezka iraitz. Bai, eta senarrentzako iruditzen zait izan diteken bikoterik onenetako bat eukiko dula, bere bizkartzain. Josu Eskirotz, lasaitasun patxada handia ematen dion aurrelariri eta alde hortatik, nik uste asko launduko dila. Baino, partido oso zaile du, ez du gaipatu bezala Zubizarreta eta joko handikin dau, eta Ugarte Mendia azken aldi luzen partido asko irabazten nahi de, askotan nahi de iristen oita bire, hoi da, gauzek, ongiten nahi dela eta jokun daula esan nahi dorre. Zerrikasi ugarirekin egin zuen debuta, jotzaile gazteek izaten dute. Zerrikasi urte batzuetan eta Ugarte Mendiak ere bai, baina bai emaitzek eta asko lagundu diote azken bolada honetan. Bere jokoaren ondorio da hori noski eta ari da. Piskanaka ofizioa ikasten Alkizarra. Piloteo ederra, bi atzelarina. Aurrelari begira, ezin sartu. Bi atzelari meritu eda. Txokora. Jaso, senarrek. Ezkerrez gehiago kostatzen zaio. Eskuin dotorea du. Bizkorra gainea. Eskatu eta atzeratu Ezkirotzek. Hori ez da balekoa izan. Bana. Bana baita zuk aipatu dozo, eskuin oso bizi edula eta ala do. Nik pertsonalki ditoten erreferentzi binepin, debuta ina aurretik eta eskuz banaka ia partidu guztiak irabazten eta punta, ez da gitu onena, baina onenen artean dudai gabe eskuz banaka horri bili da. Bai, emaitzarik oberenak hala lortu izan ditu. Luzimendurik handiena ere alaxe lortu izan du, baina binaka ere nor badela erakusten saiatuko da debuteko egunetik beretik. Eraman, Zubizarretak. Ugarte Mendiaren zartada. No, pilota bizigoa da, urdinak atea duena. Nabarmen. Bai. Kora, goiko txapara joan zaio. Osongi jasodo ba, zan edo eskugozo, gerria earki sartu dio, txapara joan zaio. Ta bai, pilota dezentez bizigoa urdinena, pentsatzen do beste gauzen arten, hoxe nahiko dela aprobetsatu. Edo baliatu, senarren eskuin hori, eskuin horren, eskuin esku horren, beso horren bizitasun hori. Hogeita hiru urte zazpikoetan, hogeita bi egin berri ditu. Eta hogei urte zituela, hogeita hiru urte zazpikoen munduko txapeldun izan zen, buruz buru. Krabnia ere irabazia du, hogeita bi urtez behekoetan, eta buruz buruko Josean Tolosa txapelketa entzutetsua behin baino gehiagotan, maila batean baino gehiagotan irabazi izan du. Buruz buruko espezialista eta urten binakakoan ez da izanen ordezko lanetarako ezpada. Hiru eta bat gorriak aurretik. Zitxure dauken, bidar mailak. Bete, ikusgarri. Ugarte Mendia, bostetik egurrean. Eutsi Ezkirotzek.
Jaso, Kora, Iraitzek, Jaso, Beñatek. Ugarte mendia, labur samar geratu zaio. Gantxo ona, Jaso, Senarrek. Bolea loratua. Aurre samarrean du, zitu arrotu. Erki, Sotamano. Ezkirotz. Oso lehia polita dukagu atzko kuadroetan ere. Bata gaztea eta jotzailea, bestea zailduagoa, kolpez mugatuagoa, baina ofizioa ongi ikasitakoa. Ugarte mendiak galdutakoa izan da, hau ere, bi eta iru. Baita, hause da adibide, ez duk aipatu dozona azkenen, bat pilote ederrak ikusten nahi gaur Ugarte mendiak, eskuin oso bizi edo, egie da hasiera hontan pilota ezin arrotuz hasi dela pixka bat, bizi ateratzen zaio eskutik, baina askotan frontis erdin eta ida jotzen. Eta bestalde batetik eskiro zailduagoa, eta hasiera hau esaten un adibide, ba hoxe pelote ederrak ikusitxo, baina eskirotzek ez du pilota igaldu, eta Ugarte mendiak ba, pare bat galdu ditxo. Eta hemen Zubizarretara ikusten da, hasiera hontan ematen da, aukera baldin badu, saiatuko dela hor pilota ezker pare tortan eta sartzen aurreko kuadrotan, eh? Ikusten da, Senarrek eskuin oso bizia daukela. Ezkerrakin, ba, bueno, arazo geixo euki ditzazke. Eta hoi bilatzen dio labiskoa Zubizarretak. Eskatu Ezkirotzek, eta zabal-zabaletik eutxi. Atzera Iraitzek. Ezkirotz. Urrundi sartzera behartu du, baina hortik ere zer egin duen. Ongi defentsan. Oso ongi. Pilota zaila eraman du. Zubizarretak atzeratu, eutxi Ezkirotzek. Hor ere sartu eginda. Zubizarretak txokora bizi eta pasa. Okore, joko ikaragarrekin eta kolpez ere oso bizi dabil Zubizarreta hirugarrena. Bueno, ba, bi ataundar ari dira jokatzen, eman diezaiogun hitza hirugarrenari. Jonander Albizu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Begi batekin zuen partidari begira eta bestearekin kantxara begira. Azeguna, ataundarrentzat eta zuretzat bereziki, Jonander. Bai, momentu mintze dago ebida ez. Nik uste deun oso bolitxo, hiruaren pelotari herri txiki bat, baina nik uste gauza handi dela. Eta, bueno, ikusi ez erantzun ere herriti jende asko mautua, ilusio berezi indo baita. Eta, bueno, mendik aurra suertiko bena Beñatin, nik uste lesuik eta ezpauke lan politx bat itxeko aukera dukela eta hor sorte dauken. Hasierako tanto hauetan zer moduz ikusi duzu? Bueno, aurrenek aurrelei txarra auke ez, justu kontran da mina hondi egiten duena, baina bueno, nik uste soltatzen bada eta eskubin golpe handi dauke, gantxokin da azken aldin oso ondo eta bueno, haber kontra pixka diten dion, gaur Beñaten alde ongo gehienak eta hor sorte dauken. Bueno, Beñatek lehen partida du profesionaletan, eta Jonander Albizuk 13. Beñakako txapelketa segitan. Bai, bada zerbait ez, urtero, bueno, hemen mantentzen aiga, hortan lanen, eta bueno, aurten beste txapelketa bat, berriz Jonanderrekin, ilusioekin, bueno, txapelketa on bat itxeko, azken aldin txukun gabiltz, eta bueno, ber maila hau mantentzen duen, eta beste urte batez, bat txapelketa on bat itxen duen. Hirugarren txapelketa Jonander Peñarekin. Aurrekoa hobetzekotan, aurten txapeldun. Bai, saioko, urte baten hor finalea jatzea lortu genuen. Finalen suerte kaskara auki genuen, baina bueno, aurten gure maila ematen daun, ikuste gure maila honezko aukera duzkula aurren ibiltzeko, eta aurten saioko, ez? Finalea jatzen bagi hau ez beste gauza bat izango, baina bintzek gure maila ematen badu guztai joko ga. Zer moduz iristen zara, konfiantzaz, hasierara? Ondo, azkeneko partiutan guztua nabil, entrenatzen dare txukun nabil, eskutatik errespetatzen, eta bueno, egia esan gogokin, ilusioekin, txapelketa berri bat, eta berdan ondo jutean. Zuerte izan, Jonander, eskerrik asko. Hala, eskerrik asko. Amairu txapelketa jarraian, bada zerbait. Esko da. Zazpi aurrelari ezberdinekin gainera. Bai, eta guan Jo Mari izkurrena hor da, baina urte askoan eta askoan, Xabier, guain baiko, lehen asegartzen presako atzelaririk onena izan du da, eta urte askoan hiru onenan arte nondu da, dudai gabe, atzelari aparta. Pablo Berasaluzerekin okerezpanago hiru txapelketa jokatu zituen,
Iñaki Artolarekin beste hiru, Victorrekin, Aimar Laizolarekin, Lasorekin, eta Urrutiko txerekin, eta Peñarekin, ba, tengoa, hirugarrena. Sei eta bidoaz, ezkirotz ezkerrez, gozatu gabea, baina gainean, zokora iraitzek ongi, senar. Oso ongi be. Oen geixo, eida horrotzen ugarte mendia, eta baita gehiago behartzen ezkirotz ere. Zokoan luze, eutxi, peinatek, garki. Epa, kanpora. Kanpora joan zaio. Ematen ari da, aldian behin galtzen ere bai. Gauza, ulergarriak jotzaile gazte batentzat. Hiru eta sei, beraiek egindakorik ez dute. Senarrek eta ezkirotzek hirurak Artizako atzelari gazteak alduak izan dira. Azkenengoa, hause. Kontrakantxatik jo du, eta pilota ere araxe joan da. Bai, egiteko ere bai, xaberri duitzen zait, ja, hemen, aro berriko lehen pausua. Piztu ezak sua! Bai, da. Bai, esatea, ni joan partio hasiera ontan, tanto anta partiun ekimenare gehienetan gorrina izaten nahi da, eh? Erasorako eta aukera asko, egi esan ez diei eukitzen urdinu. Ontxe, senarrek. Ez du asmatu, Zubizarretaren Ormabikoa ere ez oso ona. Ezkiro, zazpiter diti. Gantxoa. Keinu. Keinu ona, eh? Oso ona. Ai, bikaine. Eta oso eman dio, gu. Ez du asko arrotu, baina zekatza eman dion. Keinua gasko balio zuen. Ezkiro, zaurrera egitera portxatu du. Keinu horrekin, eta gero, ikain baliatua. Xeda, keinu batekin nola galdu arazi dion tokie, eh? Eta pilotaka da aparta, ugarte mendiena. Mutilonek bada hori, gero, muimentutan eta ez da hola igual beso kanpoti begiratuta esan nahi dut, hola muimentu oso azkarrak eta dituna bino, erresateatzen do pilota. Berek jotzen duen frontxean, pik, hola ikendo, atera ikenda erres. Zuka ipatu bezala, jotzalia da, erresateatzen do eskuin horrekin bat ipat. Otamanoz, ikain. Horrik usten da. Eskuin horretan badagoela gatza. Ugarte mendia. Oleaz, ongi josu, ireki. Iraitzek, eutxi, senarrek. Ezkirotz. Garra. Zokor. Egiten duen dena fedearekin eta abiadurarekin egiten duen. Bikote ederra osatzen nahi die, eh? Guain ugarte mendia berare, lehenengo tantoiek pasa, eta pilota gehiago gozatzen nahi dela iditzen zai, guantxe bezala xere ezkerpareten gehiago gehiago sartzen, pilota gehiago behartzen ezkirotz, eta zu gaipatu bezala, Zubizarreta joko hundikin ikusten da. Eozin posturetan, eozin aldetatik sartzen da, eta pentsatzen egoan partidua siden ezkeroztik, ez daki pilotaka da bat gaizki jo du. Batzuk obekixio, beste batzuk ez ainongi igual, bino gaizki ez to pilotaka da bat berare jo. Denak intentzioakin eta bizi atea zaizki eskutik. Baina kanpotik behituta, ikustezo sartu behar duela eta arrisku sentsazioa ematen do. Zein behar duan edo. Gantxoa, jaso, beñatek. Ies egindakoa. Thank you.
Eutsi Ugarte Mendia, ongi. Ezkirot, aldien behin nagusitu beharra dauka. Ezkerka da ona. Hemen oso luze arro irten zaio. Eskutik, Senarri galdutakoa izan da lere animoak. Bai. Martin Aramendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Inor geratu alda taunen gaur? Gehienak hemen izango gara, baina bakar batzu bai, bakar batzu bai. Hemen dena bete da, eta badakiz sarrerarik gabe geratu den jendea etorri ezin da badela. Zenbat biztanle ditu bat honek? Oantxe bertan, 1714. Eta hiru pilotari profesional. Bai, hiru eta esaten dutenez, laster, agian lau izango dira. Bada, zerbait ez da? Zein da, sekretua? Ba, zaletasuna, orduak sartzea, gogor entrenatzea eta jarraitzea. Ze, hasi asko egiten dira, baina behin adin batera iristean, ba, pilota kirol gogorra da ematen ez badu ere, eskutako minak izaten dira, ez da talde kirol bat, bidai asko egin behar izaten dira, eta hor, 12, 13, 14 urtetan, ba, jende asko gutxi ere egiten dio. Jarraitzea da sekretua. Arro, ongo zareten oski. Bai, bai, beti egoten gara arro gure herriaz, eta bueno, ba, profesionaletan hiru pelotari izan da, nola ez, zorte izan dezatela, ez daukate erresa, gaurko gazteek, badakigu. Debutatu, askok debutatzen dutela, baina gero iraun, ba, gutxi batzuek irauten dutela, eta ea, ba, gaur debutatu duenak ere, zorte izaten duen urte batzutan hor, goi aldean ibiltzeko. Hiru horietatik, bi, Orantxe kantxan elkarren kontra, ikusten ari gara, ze nola ikusten dituzu, bat zailua ba, noski, besteak gaur debuta egiten duelako, zer moz ikusten duzu, debutaria? Ondo, sakea restatzen eta oso tamanoz eta oso ondo, ikusten ari naiz, Ugarte Mendia asko jotzen ari dela, eta teorian, ba, partidu honek zentzua edo parekotasuna izan dezan, ba, ezinbestekoa da, Eskirozek Ugarte Mendia mendean hartzea, baina orain goz ez da gertatu, eta ea, ba, bigarren zatian gehiago jotzen duen Eskirozek Ugarte Mendia kutsisago eta berdintzen den markagailua. Gehienak debutariarekin izango zareten uski. Bai, bueno, batak irabazi do besteak, pozik, baina, bueno, Zubizarretak bain dela bi aste irabazi zuen lauterdiko promozio txapelketa, eta gaur, ba, debutariak irazteko meni da. Ederki, Martin, esker mila, eta segi gozatzen partiguaz. Eskerrik asko zuei. Martin Aramendi, ataungo alkate jauna, eta laugarren profesional aurki aipatu du, ondo bidean, ba, Zubizarreta, laugarrena, bai. Hain justu ere. Hala, pentsatzen du. Litzatekena, laugarrena litzatekena, peinat, iraitzen anaia gazteagoa. 12 eta 361 pilotaka da, 18 minutu, nagusitzen ari dira gorriak, ea bada bigarren erdian aldaketarik badu. 12 eta 3 aurretik, Zubizarreta hirugarrena eta Ugarte Mendia, B serie txapelketako lehen jardunaldiko partidan. Maila nagusiari dagokionez, Artolak eta Imatzek Peinaren eta Albitzuren aurka jokatuko dute bigarren norgehiagokan eta txapelketa nagusi horretako pilotaririk hoberena hautatzen lagundu nahi bazen dute eitb.eus zeharmarra pilota elbidean aukera. Eta partidun dominatzaile gorrik izaten nahi die, eh? Era, gehienetan era. Bai, erasoan jo sartzeko asko aukera gehiago ukitzen nahi die. Jon Aizpurua duzu hemen irudien erdi-erdian eta Xanti Etxeberria bat Euskadi Irratian eta bestea Euskal Telebistan makine bat urtean arituak orain txerte. Zubizarretaren sakiari erantzun dio Ezkirotzek. Baina, Zubizarretari pilotak entzeko arazoak ditu. Aztertu intzai Ugarte Mendiari, txokora Senarrek, eraman eta Ormabikoa, txokora. Beinakrek eta orain honetan berriz ere jokaldia egiteko asmoa zuen hemen. Zubizarretak orain goan ez du asmatu. Dena den, hause izan da, Iraitzek ongi jo ez duen lemiziko pilota. Bai, ala da, bai. Partida oso osoan. Elena, norbai balduzu onduan? Ez no. Ba, Iñaki Artola irekin hitz egiteko gogoz.
nago, baina oraindik ez aldagelatik atera. Baina laster izango dugu alegia errondoa. Laster. Bai, bazuk aipatu bezala laxe da, eta gaina hor beti gaiztoa da, kontran jogatzen eta Zubizarreta. Eta ia behar du, hor lehen entzun du, eta pixka bat ados nahu, ez Jovinho gehiago iruditzen zaitu oso eskirotzeri, txispa puntu bat falta zaiola, eta batez ere oso bere ado ezkerpareten pilota sartzea, eta gaur ezkerpareten burun dauketela bat bakarrik sartu do. Eta Ugarte Mendiaren kontra horrega asko balio du. Hala da, Ugarte Mendia, era bat eskuinez jokatzen, usten badiozo, dena da, kiuz eskuin dauken, erresa, ateatzen da pilota mutik honek. Erres jotzen do. Hortzi tala urdenetik, zazpira, Alkizarrak. Ongi eskatua, baina senarrek berrak. Jo du. Eta ezker horman Ugarte Mendia, bera ari da pilota gehiago sartzen. Sotamanoz, ongi. Sotamano guzik denak eskun ongi sartu itxo. Ikusten da, mano maniste peto-petoa delare. Olako kolpeekin. Osatu gabea. Baita Ugarte Mendiarena ere, orain ibili egin behar. Jaso. Zokoan pausatu nahi izan du erori egin zaio. Senarri amairu eta lau. Bai, aukera politezun egieda. Elkarto patzi ez dela, berak nahi bezalagoa izan, berak nahi bino berago hartu do ezkerreago. Bueno, orain bai, Artola Elenarekin da. Iñaki Artola, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Bueno, aurrenego txabelketa baliz bezalako ilusioarekin, edo Iñaki? Bai, ilusioa handi, egia esan. Nahazteontan esan dut, ez da, nun baite, bai, aurreko bi urtetan jokatzei genuen izan, eta horrek ikustara azteizu pixket, baze zaile dan, ez da, hemen otea, ze zaile dan, eta hemen gaudenen, baze suerte daukeun, aldi beren, eta, bueno, horren, ba, jakitun, eta goa ondikin. Bueno, oker ez panagoz azpigarren binagako txapelketa du Iñaki Artolak, baina ez dakit gaurko egunan berezi ez ote den, eta ilusio berezi bat ez ote duzun, eta, bueno, ba, bi urte geroago itzuli zarelako. Bida, bainekin, zazpigarren azanik, eta bai, egia esan netzakoa gaurkoa berezi da, gaina, bida, posten naiz, aipatu izanaz, seguran izateagatik gene bai, bada, berezi, hau izangoa bai, igual festetako partidu gehien eta jokatu deten herri, Ander Radio komentatzen atxu beha, kadete ginela, uste, lehenengo aldeiz jokatu genuen, biok hemen festetako partidu bat, eta geroztik, ba, ia urtero, jokatu detela uste dut, eta bueno, ba, oaingon etorri alizatea ba negun txapelketako ba, hain partidu ehar bat jokatzea telebiziokin eta dena, ba, bueno, oso politian itzak. Hori bai, Iñaki, festetako partidutik gutxi izango dugu horren ratxaletako. Bai, oso gutxi, ja, antzematea tako jartzeako garaitu bertatik hasita, ez da, ja, beste tensio bat, labok irabazi nahi duen partidu, dudik ez da, txapelketa ondo hastea ba oso importantea izangoa, alde batetik puntungatik, batipa puntungatik, baina gero ba, konfiantzakin hasteko ere bai, ondo hasteko, eta bueno, ea, partidun bat ditu. Partidu irekia ematen du, giltzan honegoa egon daitekean, Iñaki? Ez da, jakitik, ez da, guk garbi daukeuna bai da, ba, lan asko inbeharko deula, Anderrek eta biok banik uste pareja langile osatu beharra dakeula, guri irabaztea ba, kosta dela ez da, eta horta ateako beha. Suerte izan, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Ilusioz gainezka, Iñaki Artola. Ai, eta urduritasun puntu bat somatu diot nik, agian oker nabil, baina... Puntu bat ez da txarra. Eta, bai, hori da ez. Eurek esaten to soma dela hori, puntu hori. Behar dela. Bai. Behar da bai, nonta berak etzaion dominatzen, behar da, urduritasuna hori ona da. Iñaki... Erra, sokamano hau, nio. Erra garri, Oso ona. Hori du, besteak beste buruzburuko arma nagusietako bat. Erasora pasatzeko balio izaten dio. Eta ikusgarria da, Bai. Sotamanoz, eskuinez pilotarekin daukan elkartopatzea gerria nola sartzen dion, eskuan nola gozatzen duen, zerraz. Eta ze bizitasunekin irteten zaion, benetan ikusgarria da. Hala da, bai.
ikusgarria da, eta berriz aipatuko, bo, den-den-denak eskun ongi sartutxo, eta den-den-denak ongi luzatutxo, ongi atera ditu hor aurretik. Hor, erreztasuna aparta dauke. Eta Iñaki Artolara bueltatuz asko entzun dio, elkarrizketatan, eta sekule minio motibatu guan hau, sekule minio ilusio gehiokin nau, eta ala esaten do, lauter din beren ere ala esaten zun, eta hoi pozgarria da, nola ez? Ez alda normala, Abel neurri batean. Bai. Pasaden urtean adibidez, ordezko lanetan sartzeko aukera bera ere etzuen izan. Bai. Eta, bueno, txapelketa luzena da, nagusiena da, denek egon egiten hemen, eta bi urtetan segidan kanpoan geratu, eta orain berriz bere burua onenekin ikustea, ba, normala. Horain ere, zer nolako sotamanoa, joan senarrek. Bila doa, ezkerra irea, ez dugurutzatu, eta gero, hortik beti arrazoi txarra. Beti arrazoi txarra. Nonta hemen ez dozun kontrakantxara asko ateratzen, Zubizarreta, hor pixkoa, denboa pixkoa tematzen maiozua, pilotan bilei bateko, hor kontraera san oso gaiztoa da, eta joku ikaragarrekin ikusten da, eta biek, bikote bezalare, Ugarte Mendia berare, asko, hasieran galdu ikio, iru pilota, baina hor dut, pilota gutxi galtz, batez to galdu, okerrezpan hau, gehio, eta pilota erresateatzen zaio eskutu. Oso eroso ikusten da kantxan. Esate ginen, bat joku ikaragarrikin daula. Lauterri promozio mailako irabazita, bestea berriz askotan oita bire ailetzen, azken aldi luzen eta erakusten nahi die, gaurko partidun ere. Jaso ezkirotze. Ez inkendu Josu, eta iraitz ez dago barkatzeko. Zenbat egindako ditu, eta zortzi, eta horre ondo jogabeko bat zuela. Esan dugu, ura senarrek dejadaz egindako tzatzen batu dugu, eta begira zer nolako tatuak agiri diren. Zortzi egindako bat bera galdu gabe Zubizarretak. Eta orain, etenaldia eskatu dute. Senarrek eta Ezkirotzek iragarkietarako baliatuko dugu. 16:5, nagusitasun handiegia gauza onerako. Bai, nagusitasun handi erakusten nahi die, eta ikusten zen hasieratik ere alaxe hasi die, pilota bat edo beste galdu duelako, baina gehienetan erasorako aukera bera zuen, eta askotan esaten den tantoan ekimena eta ia beti gorriena izaten nahi da. Horrek gauzek asko errezten ditu batzuei eta bestei, beste bikotei gauzak asko zaildu. Ezkirotzek galdutako bakarra du. Baina datuek erakusten duten azarago justu dabil. Nagusitzerik ez du lortzen, ez dakit une batez lortu duen, ezkerparetan pilotaren gezin du sartu, eta kentzeko ere arazoak ditu. Ohiko mailatik oso behera. Bostetik atzera. Erraz Ugarte Mendia. Atzera senarrek, goiak ozta libratu ditu. Eraman ongi. Ezker Normarantz, oraingoan. Jaso Ugarte Mendiak. Erki, orentxeari dira. Lehendabiziko aldiz. Alaxe da. Nagusitzen. Baina oso ongi erantzuten Ugarte Mendiak. Zubizarreta sartu da. Senar. Erki oinetara. Ordu. Denbora emango dio. Erdian utzi du alere. Ibili egin behar. Eta Jaso barruan da. Ien tartera. Ongi. Gantxoa. Ona. Mendia oso aurrera joan azen, baina eraman. Erki moztua. Doktore. Oso egin burutu dute. Lehenbiziko aldiz ekimena beraiena izan da, eta hemen kolpe txarra hartu du, atz muturretan, Zubizarretan. Eta atxeden setera ator, atz mutur hori pixka bat, babestera, Elena, aurrera. Txenar, arratsaldeon. Bai, bedin.
Haze tanto politia egin duen anaiak. Bai, nahiko kostaz edo gukatzea, baina tanto politia indue. Buena, zer moduz ikusten ari zara. Ondo, ondo. Nervioz egon gai balbizka eta anok eta, oi, nik uste hoi emateola, baina, bueno, ondo. Bueno, lan errazak ere ez dauzka, ez? Bueno, iraiz izarreta hor aurreko kuadroetan zaildua goa, eta gainera joko bolada izugarrian dagoena. Bai, gaina hauan iraiz txapela eta berri, eta ikustea puntu horren daula, eta oi, partidu gorra. Zu, pilotari azaitugu ere? Ez, ni naiz pilotari baina arte bizikletan ibilita, baina pilotari ez. Bizikletan bai? Bai, aurten arte ibilinez bizikletan, baina aurten ja azkenen urtea dinet, eta ja nahikoa. Orain anaiari laguntzen. Hoi da, anai, entrenatu batzuk ginen lan du, eta hola xibiltzea. Etxean ere haze poza. Bai, bai, danok eguztua, familia oso atxeta ma, eta guztuan apea, hasi que, ondo. Herrian ere, bai? Baita, baita, danok. Ikusi besterik ez dago. Herri erdi etorri, hasi que frontea betreta, guztuan mateo. Eberki, baskarrek asko markel segi gozatzen partidua. Bai, zei. Markel senar, antzik aragarria dute. Bai. Molde batekoak dira. Begiketa, eh? Bai, sekulako antza. Txokora kontra erasoan, txokora! Senarrek ere orain ezkerbolea, atzera gozatu gabe. Ugarte mendia gongi eutxia. Zubizarreta, ez du gozatu honek ere. Ezkirotz, geitsi. Ugarte mendia, oso. Erki, doktore, eh? Doktore. Erraz jarri du bederatzean eta ezkirotzek jasotzerik ez. Bai, eta hola xe die gauzek. Gaur hoxe gorrik ikusten die. Ugarte mendia bera, ba, kotxea balitz motorrez eta eroso ikusten da, errez da bilela. Eta gaurko eunen, ba hoxe, eskirotzei hoi faltatzei, motorrez behartu goa bezala, ezin, eta hoi kanpoti begiratuta nabaritzen da. Eta asiera, asiera xamarretik, hori asiera, asieran ez. Ni ja pixkoa partidu aurratzen joan denen, itxura hori dozen txazi hori ematen zuen kanpoti begiratuta. Oin kontan ere, tantontan ere, ze errex iritsi den zabalera, gero pilota zail bat nola atera duen, gero, eta gero berak aukera gutxi duen, non jarri duen pilota. Nabaritzen da, arna sartzeko zean ere, uspotz ere, tanto abukatu, eta guan jiken fresko, ongi. Ezkiroz. Ezinean dabil. Bai, konfiantza galduta dabil gainea. Ezinean dabil. Neko, bai. Gaur ez da guk izautzen duen Josu Ezkirotz, ez? Emezortzi eta sei puntua iaia poltsikoan dute Zubizarretak eta Ugarte mendiak, baina iraitz aldageletara doa Inigo Simon medikuarekin, hor kolpe txarroren ondorioz, nahiko alan egin dabil. Iragarkietara goaz. Emezortzi eta sei. Erraz jokatzen ari dira, eta elkar oso ondo hartzen. Bai. Zubizarreta eta Ugarte mendia, eta Alkizarra asko galtzen ari estelarik. Edo zeinentzat kontrario bai. Zailak izango dira hauek. Hala da. Bai, beren bilak, azkeneko hilabatetako beren bilakaera aipatu du, bino behiotan, ala izaten nahi da, joko handikin, eta segida ematen nahi zaie, egoera horri. Txapelketa luzea da, dena dakio, gora berak izanen ditue, nor daki, guantxe bezala xe Zubizarreta behaz puntie ban, hor golpe bat hartu do, olago zorte txarron bate deukilezakea, baino, zuzenbiden ematen do, inongo, ba, bueno, gauza arraroik ezpadue, hor goien ibili behar lukeala. Boleaz, Ugarte mendia. Atzera ezkirotzek. Hau bai, hau da ezkirotzen pilotaka da. Unpalaster Zubizarreta.
ezkerra irea luze. Keinu. Ongi etxia. Eta hemen sortzi, horrengoan tantona jokatu. Bai. Tantona jokatu do, eskuinekin ukitu indo pilota, bat pilotaka da luzea, beste amoztuta, eta bi alditan gaina ezkerrakin jotzea behartu do Ugarte Mendia. Berdin zaitu Ugarte Mendia, do zin aurkari, ezkerrakin gehienak behintzat, eta arazoak egitzeitu normala den bezala, ezker pare talden. Beinat, senar rataundarrak aterako usakea. Eta Xabier Rau ikusita ze maila eman duen senior mailan, amater mailan edo afizionatu mailan, eskuzbanagata oso kontutan hartzeko bai, pilotari izanen da eskuzbanagata. Bai, hori xe. Oso kontutan hartzekoa, ikusten zaio gaina, sotaman horiek eta eskuin horita. Zokora, jasko zu izarretak. Eskuz banakakoa oso guztoko duela erentzun izan dio, tabel. Bai. Peñat Senar Riberari, bai. Ez girotzek jaso. Atzera Zubizarretak. Eutsi Josuk eta ezkerrerantz. Horrezta sartu. Ies egindakoa. Ongi. Kontrakantxatik. Pilotaka da raketxan txeko izan da, baina libratu ditu goiak. Txokora. Iraitzek, eutsi, beinatek, ormabikoa, bitainia. Han joan da. Geure aurreko kameraren babesetara ino arrastan. Gara izabiatu da, baina ez du alere eltzerik izan. Ez kabarte makirria ingo pilotariak. Jokaldi aparta izan du da, Xabier? Beida, ze posturen hartu duen, hor badau indarra, Zeharkako posturen hor rankageldirik. Bai, pilotak ez baitzuen batera laguntzen hor. Etzen batera erraza, baina... Ez du bere alakoan etxi, Josuk. Baina ez inezkoa zen hori jasotzea. Sakea. Zubizarreta hirugarrenak. Ongi Ugarte Mendia. Horren eraman ordea larri zen, baina bientartera indarrean ongi Ugarte Mendia. Senarrek moztu. Jaso. Txokoa. Horra berriz. Erki pausatua. Pero bada ez bada atzera jodu eta aurkari ditu eta buruz gain pasa, baina ordurako erabakita zegoen tantoa. Tanto oso na Senarrena, enola muitu duen pilota. Oso ona ere. Bain, gauzeko ongi marra daude, gorriri tanto itxeko, bai, eh? Bai, bai, bai. Ez du, zulekikin are uzten. Zubizarreta sekula egon den bizien ikusten du. Bai. Besoz, hankaz, bai. Ezagundu gainera begiratu utxer. Bai, bai, bai. Sasoian dagoen. Hala da. Baite, izaten da hori, hala da. Kanpoti begiratuta gauz asko nabaritzen die, doztakit. Pilota zailak eraman dituzte. Duzi irudi politiek, eh? Oso. Eraman. Ugarte Mendiak ez du bat ere gozatu. Atzera. Iraitzek. Ezker boleaz ezkirotz. Eta hor, bere burua hain aurrean, hain aurreko ormaren ondoan ikusi duenean, txapaganean txikitzera joan da,
Osea, papera alde egin dio. Bederatzi eta emeretzi. Baina Zubizarreta galdu duen lehenbizikoa. Bai. Eta xioan da, eta... Katietu nintzaio, guztiz, Pilota eskun. Era bat, era bat. Era bat, bai. Oan jiken berare bere burukin, gertatu da ordo. Ezkerrak injotzea behartu guain, aukera. Zokora! Jaso eta berriz ere jokaldia. Zubizarretak, ezkerrez, Ugarte Mendia. Ba, zokor. Ez tirotzek ez intendu. Ez du arrotu. Eta bizitasunik gabe irten zaio pilota eskutik. Eta Zubizarretak. Bila ongi joan. Eta airez egindako beste bat. Amar egindako sakez bat. Iparetaz bi. Tejadaz bat. Moztuta bi. Eta hau izan da airez egin duen laugarren. Bai. Eta gero iken denura bizi iken baito. Eta bizi dau, bizi ateratzen zaio, bizi iken dut, horrek ere bere jokaldiei ikusgarritasun puntu bat ematen dioa. Ikusgarritasun handigoa esan nahi dut. Ezkerrez, Hormabikoa txapa bera. Ederra zen. Bai. Baina, zentimetro batzuk gorago behar zuen. Balekoa izateko. Amar eta hogei. Atzo, Aizarna Zabalen jokatutako B-serieko partidan arazoak izan zituen. Ama boskarren tantotik aurrera Unai Alberdik gerriari behin eta berri zeltzen ziola konturatu ginen denok, hain izan zen nabarmena. Eta oraindik ez dakite nonbait zer duen, baina etenen bat izateko arrisku handi samarra ote dagoen ematen du. Probak egin beharko dizkiote Azpeitiarrari. Ez dadila ezer larria izan behintzat. Ez du ematen larria izango denik, baina etenen bat baldima da aste batzuk behar izaten dira. Bai, Xabiar, gaur Unaik berak esan dugu horixe, aragi etenen bat zerbait izango duela, ala iruten zaiola, geldirik minik ez duela, baino gero mugimenduan eta ba, somatu egiten dula, zaztiten diola, itxuraz hor gerri aldeko zerbaitek, eta bueno, biare ingo dizkiote probak, eta ea, ez dadila izan, behintzat ezer larri dut. Atzo, ordura arte, ikuskarri jokatzen ari zen, pero jarraipenak ies egin ziren, eta puntua Agirrek eta Iztuetak lortu zuten. Berriz ere, Ezkirotzek kendu ezin Zubizarreta bila eta airez bukatutakoa. Amaika egindako Zubizarreta hirugarrenak, begira. Asko jokatzen ari da, gaur ere, eta hilabeteak daramatza. Txalo zaparra da. Lau pilotari entzat. Jaso zenarre. Zokora. Zokore berri zen. Erdin jartzeko arreskoa zuen eta... Uste erabaki du. Debuta etzaio sekula antziko errutik gertu armaiak leporaino beteta zirelarik erritarrasko pankarta bat ere bai, baina garaipena lortzerik ez dute izan
Bia taundar elkarren kontra eta zailduenak irabazi du. Zubizarre eta hirugarrenak Ugartemendiak oso ondo lagunduta. Hiru galdutako izan ditu Ugartemendiak hasierako tantoetan hirura. Bai, alaxa da. Gaurrera galdu alerik ez eta oso oso ongi jokatu. Eta bikote errespetu handiko bikotea osatzen dutela eta hauekin denek argi bili beharko dutela erakutsi dute. Eta protagonistaren bat badu ondoan Elena. Bai, nik esango nuke ez du irabazterik izan, baina lehen partiduko protagonista nagusia ba Beñat senar dela eta hemen txandut atandarra. Beñat, bueno, behar bada ez da amestutako partioa izan, baina amestutako eguna bai, bada gaurkoa, edo? Bai, eguna bai ez, jende oso ondo porta, jende asko ingura gane aldeti, baina bueno, xa zena partidu ez du egun eukip, partidu txarrata da eta hoxe pena. Zuk zer moduz ikusi duzu zure burua, zer moduz sentitu zara? Bueno, lasa etorri naiz frontoia, hasieran lasa enon, gero hor, ba, normalen utxeke ez duten pelotatzu gutxien ditut, konfiantza guztia du, horti aurra desero oso ez. Iretze hankata joa ez ziren da konfiantza ipeguten ditzen pelotana, eta hoxe pena hoxe, ba, ez dutela gozau. Bueno, bilkote oso gogorra osatzen dute, osatu dute gorriek, eta aurreko kuadrotan irait Zubizarre eta, bueno, sasoi bete-betean dago, lanak ere ez ziren errazenak behar bada. Bai, ja, oso partidu nahi du, gorkare oso seguro eta ondo haitua, guk errezta esunek amantzio, baina ez esan barra du iraitz, oso ondo haitua alabaita. Maia ondin dau eta oso ondo bat aurra aurren. Dena den, erdia baino gehiago hemen egon da ez, eta ere zuretzat ez, bueno, debutari batentzat hain erraza izango ere, tira ez, hemen atera eta maila emana izaten da, eta tira hor gauza asko puntatzen dira ez. Bai ez, herriko jende asko etorri da, da hoxe pena hoxe ez, hasean konfiantzoa galdutela, eta gero horti aurreia desero sorkiten ditzen, da hoxe jozuk asko animatu di, baina pena horrekin txekatzen gara. Bueno, hala ere, zure oroitzapenean ondo gordetzeko eguna gaurkoa, eh? Bai, hoi bai. Maixurik ez zaizu, falta eta unen, eh? Ez, egia esan, maixu askoeko bat unen, da, ber, zauze ikasten dugu gana handio. Eta maixu hundiak, zeitzur hartzen diozu, zer egingo dute gaur partidu, orain ikusiko egun partidu? Bueno, partidu oso parekatu ikusten da, lau pelotari maia hundi nahi azken aldin, da, a ber, ba, ataundarrak, ba, puntu ilortzen duen. Ba, zorterik onenak gaur hasi duzun bide berri honetan. Eskerrik asko baina. Ba, ez du eskerrik asko.
Obekien txapelgetau. Oso partide irekia ematen du, ea gustagarria ere gertatzen zaigon. Segituan gaituzue, seguratik, txapelketa nagusiko partidarekin. Seguran gaituzue, segurako baratze pilotalekuan hartolak eta imatzek jokatuko dute peinaren eta albitzuren kontra. Eta bertako seme batek, Josebak, lehentxeago bidali ditmezu bitxi bat, kasualitateak. Seguran hartola eta imatz elkarrekin. Bueno, ba, lehen Elenak elkarrizketatu duenean, hartola elkarrizketatu duenean, esan du, bai, kadete mailan elkarrekin jokatu genuen, orain dela urte saila, imatzak eta giok. Bueno, baina Joseba, etzen, hartola honetaz eta imatz honetaz ari. Bi segurarrez baizik. Bai. Segurako Iñaki Hartola, eta segurako Xavier Imatz, afizionatu mailan bikote makine bat aldiz jokatutakoak ditugor, esan dit Josebak. Gipuzkoako herriartekoa irabaziak ere bai. Bueno, segura tradizio haundi eta historia haundiko herria da. Profesional asko emana izan ditu. Eta herriartekoan oso puntan ibilitakoa ere bai. Eta Hartola eta Imatz hemen elkarrekin askotan jogatutakoak, eta gero Xavier Imatz, ba, profesionaletara pasatu zen, Asegartzerekin egin zuen debuta, eta buruz-buru bigarren mailako txapelketa batean finalean ere sartu zen gainera, Sebastian Gonzalezen kontra, jogatu zuen finala Donostian, ostiral gau batean, Gonzalez nagusitu zen, baina finalean sartu zen, behintzat buruz-buru. Eta gero Pinaka txapelketa nagusi bat jokatu zuen Patxi Eugirekin. Hala da. Eta urte hartan, Abel, 10 bikotek jokatu zuten txapelketa. Beida, pentsatu. 10ek. Asegartzetik, bai, dira batean esango dut hause Elena, Asegartzetik, Etxainek eta Belokik, Titinek eta Zezeagak, Kapilanak eta Elkorok, Tirapuk eta Zeharrak, Olaitzolak eta Errastik. Eta bestetik berriz, Eugi Imatz, bueno, ez, hor, ez, hori da, hori amultzoa da, hori da, ez, Asegartzeko bikoteak, bai, Asegartzek antolatu izango zen behar bada multzo hori, edo multzo horren kudeak eta, baina hor, bi enpresatako bikoteak aipatu ditut, eta B multzokoak berriz, Eugi eta Imatz, Unanue eta Paskual, Goñi bigarrena eta Goñi hirugarrena, Olaitzola lehena eta Patxi Ruiz eta Xala eta Lasa hirugarren. 10 bikote ala jaina, baina 8 jardunalditan erabaki zen dena. Bai, etzen gaurko sistemari. Aurrera Elena. Bai, bueno, partidua laistera hasiko da eta labur-labur bada ere Martina Lustiz o Martina Erauskin. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, katedra kartzaldio tankera gaurko orain ikusiko dugun partiduari. Bueno, pixkat zen aldetatzen da, Albizun alde. 170 egin da, orain 180 zozein da, hor dabil, baina bai, nahiko paren etatzen da diru. Azeitxura duten armaile gaur. Bai, jaiatxalde baten hainbeste jende biltzea ez da erreza, da poza ematen do. Eskerrik asko, Marti. Bai, gero arte. Armaileak lepo beteak. Giroa zoragarria eta hasi da Binakako txapelketa nagusiari dagokio norgehiago gaur urruti armatu du Albizu, baina erki moldatu da. Bai, ongi moldatu dela. Oso koordinatua da, eta oso ongi joaten da txokora ere, eta Imatz, zazpitik. Eraman Hartolak. Ez du arrotu Jon Anderrek. No. Ta, jaialdi honetan 8tik 3 ataundarrak izatea marka da. Baina beste marka bat ere bada partida honetan. Bi Jon Ander eta Ander bat. Egi, bai, bai.
Deituraz, bere izi beharko ditugu. Imaz, seitik. Bole azpeina, gozatu gabea. Atzera hartola, gerri-gerrian jota, zazpian bote. Amarretik, eutxi atolera, erraz. Bai, eta ikuskarri izan du da, hankageldiri. Imatzek, ongi eskatua, gero ez du gozatu. Jo, bizi hasi die, Bai, hau ere ies egindakoa, gozakaitz, oi hartzu harra. Bolea. Sokora. Ongi eskatua, eta astindu, Albitzu. Eta tanto aurdin. Imatzek ez du tanto ona jokatu, gozakaitz ibili da. Eta gero azkeneko honetan, ezkerrez jasotzerik ez. Bat eta huts urdin. Eta lehenbiziko tantoa, benetakoa, 41 pilotaka da. Benetakoa batez ere hoxe, 41 pilotaka da, baina bizitasun handikoa izan du da. Eta pilotari berekin do motivazioa, baina bereziki motivatu egon handera Albizu ikusten dut, Etxe ondoan, eta... Ja. Asier-asieratik ozkaiki atea da. Hala ematen du. Eta gero maila zere, jep, oraindik enagok, esateko gogoa izango du. Bikote ederra da, peina eta Albizu. Ez arrokeriaz, Mutil, humilik baldin bada. Hauxe da. Peinak ez du gurutzatu. Jaso imatze. Atzera. Zesku gozo, Albizu. Eraman hartolak, baina ekimena erabat urdinena izaten ari da. Arrotu gabea. Jaso imatzen. Zokoan. Gainera etorri zaio. Baina hartolak sartzerik ez, imatzek. Pilotaka da ona oraingoan. Eta Albizuk ezin, bana. Miguel Mari Urrutia erremontista handia izana. Saldi asterra, bakizue aspaldi honetan, bueno, asko jakingo duzue aspaldi honetan Mexiko bizi dela. Handik berri triste bat eman digu. Pedro Agirre Alberdi, txikuri hirugarrena, hilda. Xanti Txipuri adiskidearen anaia. Eta zesta puntan profesional izan dakoa. Hau ere. Ba, Xanti lagunari doluminak eta desarka da estu bat. Baita Eusia Andreari eta Pello Miren Olatz eta Lorea seme alabei ere. Bakean beza atxe den, txikuri irugarrenak. Eta eskarrik asko Miguel Mariri berriagatik. Bi eta bat, gorriak aurretik. Bai, guantxe iesin dio, Albizuri pilotak garbi batek. Zeuraskire pilotak gara normalen behintzat dominatzera pasatzen da bera, baina alde indio. Eskuin aldera. Gainean. Atzera hartolak. Ongi. Eskuinez jarri da horre oi hartzu harra. Zokora peinak, jaso hartolak. Gantxoa. Eldu eginda, alegiarra. Horre ere eskuinez imaz. Ongi luzatua. Peinaren gantxoa, bizia, baina ezkutatu ezinik dabil.
Ongi, hemen atzetik, eh? Eskerroneko frontoia da ikusteko, eh? Hemen pilotan abia, pilotakaden abiadura, pilotarien esfortzua. Bai, bai, bai. Nabarik juiten da, sentik juiten dozo do, bai. Alaxe da, bai. Oso eskerronekoa. Alaxe da. Boteak jan egin du horralbitzu. Atzera imatze. Erditik, astindu alegiarrak errebote ingurutik jaso Albitzu Ander Ies egindakoa, baina oso bizi Zortzi erditik, ongi Gantxoa ona Erresi defensan Bai, hankaz bai. Oso harin ikusten dut Nik ere bai, alaxe da Erraz iristen da tokietara eta erraz pasa gero, eh? Defentsan. Pilotaka da oso ona Jonan Derrena. Eta txabara. Imatzen jasotzerik ez du izan. Bina eta partida hasiera oso gogorra. Oso. Agoneko, eunda hogei pilotaka da daramatzate, zortzi minutuan joak. Alaxe da, eta txapelketako partidu izaten nahi da hasiera hontan. Intentsitatea undikin jokatzen, pilotarik oso sartuta, eta gero ikusten dare bai, arrisku ikaragarririk ere ez dielai hartzen. Peña berare, gantxoz eta aire sartzen nahi da, berea do, behar do hori. Baina ez da, eba anguloak eta zehatz hartzea eta joaten. Ez da, arrisku ikaragarrik hartzen ari eta hartola, berdin hartola askotan luzatzen. Horra aukera daukenen hemen behartu nahien Jonan Der Albizu. Baina momentuz, tanto bakoitze bibikotek ere asko lantzen nahi die. Horain arteko lau tontoak, pilota bat eta berarekin jokatu dituzte, bi zenbakidunarekin, orain seia atera dute urdinek. Beraien Iru pilotetako bat. Jaso imatzek. Gona pilotaka dau. Tera, eh? Lauter ditik atzera taundarrak. Imatz! Arki hartu. Bai, oso ongi. Eta oso praktiko jokatzen, orain arte. Peña. Doktore. Oso oso ederra ere. Hiru eta bi, berriz ere aurretik dira gorriak. Eta hasiera hontan, hasi besteik ez da, hain partide iruta bidizte, baina hobekien sartu dena partidun iruditzen zait Iñaki Artola bera dela, eh? Eskutik erra xiristen da pilotara, eskutik erra zateratzen zaio. Dai, orain arte itxurarik onena, Artolak eman duela iruditzen zait neuri ere. Eta gero ematen do, egoera bakoitzen ideiak oso garbi ditola do hori transmititzen do behintzat, ala ematen do. Bila, Erori egin zaio eta hor da Imatz. Peña, iritsi eta ongi moztu. Eta Artolak eramateko bazuen ezkerro orman behar bada ez zaio. Espero ezala irten. Ez dela eramateko bazuen. Iruna! Banna, Bina eta Iruna, inork ezin bitantoren alderik lortu.
Bai, aurreko ezkerran txortan urrutitik sartu da Iñaki Artola, nik pentsatzen dut, Gimazeri laguntzeagatik, baina hemen osongi bilido pilota, eh? Ez da, errez ere iritsi peina, eh? Baina, ja, hemen maila hontan denak justu xamar iritsi gatik ere eman iten dio pilotari, eta hor ziztu baten sartu da, ezker pareta botein ondoren azkar jodo eta azkar atera zaio. Bere ala joko dugu Elenaren gana, norbait batu eta ondoan ikus dezagun aurrez partidako zazpigarren kintzen. No! Haze zarta. Bai. Zazpiter ditik boleaz eraman nola bait Imatzek. Gila doa Iñaki. Betik berriz ere oso praktiko. Zazpitik, eutxi Imatzek. Albitxu! Lautik atzera zituen oinak. Bai, bai. Atzera peinak. Ongi Imatz. Indarrean. Eutxi alegiarrak. Zabaleratzen ez alda saiatu. Zdakit, enaiz uartu egizan. Erkia dela, zoragarri. Zeinen ongi aurreratu den. Ai. Eta abantaila bere azuelarik. Sokoan dotore pausatua. Iraizu Izarreta, arratsaldeon. Aia, txaldeon. Eta zorionak, ez duzu batera errukirik izan, eh? Zure errikidearekin eta debutariarekin. Bueno, seguro bueltak eukiko ditugula, ez azkenen nik uste hemendik aurre askotan tokauko zaigula, alkar jokatzea. Berri hona litzeke gaina eta xe, gaur gure alde eroida, azkenen txapelketa eta hemen norbeak bere inparra duke, baina bueno, behangatik pozik debute indolako eta bueno, atxalde politxasko izango ditugula pentsatzen dut. Gogorrekin diozue, eh? Zeuk eta Gorka Ugarte Hermendiak txapelketari. Bai, egizan ondo asigia, batez aseran oso fuerte, nik izango nuke Gorkak golpea hundi duken atzelari eda, hueko asko irikitzazkena, behak eustet, historiotan esan dut lehenengo partidu zula, txapelketa baten, apirien deutauta, baina nik uste maia eharra eman dola, hueko kirikizik izan da bezala, eta nire ba, nahiko kontentu aurren egindako aktuazietan. Azpuntan, hor kolpe bat hartu duzu, ez dakit zer modu zer dagoen hori. Bai, ez errez, golpe bakarrik ez momentun Beñatek moztutako pelota paretea sartu da, eta eskue sartu da, baina bueno, behatzpuntak egin jode, baina iso. Hainbeste hartzen ditugu eta gaur beste ditako da, baina ez da ez ergarra bai. Horain masueri bultzaka. Bai, antxatea berri naiz, ez dakit zenbat irun zigozten, baina bueno, partidu borba daukea, bibikote kosto indartzu dielako. Baina bai, a ber, lehenengo puntu elortza dauken behake. Eder, gira, itz, eskerrik asko eta zoriona. Gondo, eskerrik asko. Partida ikaina jokatu duzu Izar eta hirugarrenak. Gaur ere, Ugarte Mendiak ere oso lan ona egindu. Eta lehendabiziko puntua bildua dute. Hemen bi paretaikia joan da nik uste ez, Jon Andertina, bai, hemen horretara, barruan arrapatuta zeukan. Bai. Eta horretan saiatu da, baina erori egintzaio, peinak egindako bat du, galdutako bat. Albitsuk, atzean egindako bi, galdutako bi. Eta Artolak, bueno, Imatzen bat, Albitsuren bat behar bada eramateko zenbat zitekeen. Artolak bi egindako ditu, galdutakorik ez oraindik. Saltea naita, erdi-erdira. Eutxi. Ezkerra idea luze honetara. Ongi maz. Zokoan! Usgarria, parta. Eta ezkerro orman sartu gainera. Asi era ederre mandiota. Bai. Ander, Imaz beraren lan handia iken hankaz asko jokatzen kantxan eta berezik indartzu Iñaki Artola ikusten dut, eh? Sasoia transmititzen dut, eh? Sasoia, konfiantza eta motivazioa. Beno, ba, Bana Bina eta Iruna joan dira. Baina orain,
hiru tanto jarraian Iñakirentzat eta Anderrentzat. Bai, Ander oso ongiten nahi dena da, nahi dituz, zulo oso gutxi uzten nahi da. Azkenen Jon Ander Peñak errematatu behar bado, gauzak oso fin imarko dituz. Hor aukeratxon babaldin badauke urdinek, dominatzea pasatu edo behartzeko aurre atuiten da, eta batez ere airez dabil oso ongi ikusten da, sotama, noz, boleaz, dikeen defendatzen. Hauze, aia zen, baina jaso. Artola. Ongi moztu abien tartera, jaso peina. Imaz. Horratu, ez? Gantxo Artola. Eta manoa. Alditzuk. Atzera, erki. Sokora. Peña erasoan, Artola defentsan, ez du gurutzatu eta heldu egin da Ander. Efektua eman dio, osongi albitzu Artola. Jaso. Bakoitza bere lekura. Bien tartera ederki, ezker Orman sartu gainera. Osongi. Bikain albitzu. Bai. Tanto bikaini izan du da, hor bintartera ze ongi jo du. Oso ona, hogeita zortzi pilotak da jo dituzte. Azken tanto honetan, denera 224 dara matzate, 18 minutuan joan. Berriz ere saskira etorri dira urdinak, eta oraingoan ze pilota atera dute, bosta, berria. Zenbaki duenarekin, 120 pilotaka da jo dituzte, lautanto. 6 zenbaki duenarekin, 104 pilotaka da, 6 tantoan, 4 gorri entzat izan dira, 2 urdin entzat. Eta, ostaren aldeko autoa egin dute orain. Tolosako aurrelariak eta Ataungo atzelariak. No, ze sakea. Bai. Usgarria, Usgarria. Bai. Arrisko hundik hartuta, ze beida poten honindun, baina aparte izan du da, abiadura. Artola pasata horretzuna, jetzeik, imaze. Oso sake ona. La jautzita dena indun, denak injodo. Hemen ikusiko da. Ja. Oso jondiko sakea zen hori. Hau, indarrean baina erdira, sotamano zeutsi dio. Artolak, atzera albitzu. Partida berdintzeko aukera urdinek. Gainean. Boleaz Artola. Atzera inak. Izi, Osatu ezin. Bai, bai, batzutan ezin arrotu zabil, Askotan. Bai, albitzu bikain. Peñaren gantzoa. Jarrita dago imatz. Eutsi. Dio galanta, goi-goiko lauza baliaturik, eraman imatzek, bientartera peinak, ireki apur bat, Artolak, golea bizia,
Ongi moztua. Ongi Jon Anderrere. Jon Ander Peña. Atzera imatze, goraingoa, pilotaka da, osona. Kantxoa. Sotamano hori etartera. Jaso Peña, Gartola, txapa gainekoa. Txokoan deja da, iritsi otar mabikoa Peña. Deja da, eta pasa. Albitxu ere antxe zen, behar bada eskatu ere egingo zion, baina arentzat ere etzen ona. Ezker Orman sartzera baitzi joan. Eta zenolako gatzarekin jokatzen ari den alegiarra. Bai. Pilotakada bakoitzean transmititzen du hori xe. Nio! Denetan bai. Oska egitera, bai. Denetan intentzioz, abiaduraz. Eta gainea, telebistatik ez dakit hori entzungo den, minio jotzen dunen eta arnasa botatzen do, hemendik entzuten du erki, eta nola, ustuiken dela pilotakada bakoitzen. Gero ikusten dara bai, Xabier, ezkerrakin eta askotan urruti xamarretik sartzen nahi da, eta iruditzen zait defentsako pilota batzutan eta peinan eskuine bilatzen dula, eh? Hor indarrakin zabala iotzen dio, bueno, ezkerrakin etzala jo, jozala eskuinekin eta ondoren nila etortzen zaiten sotaman ozeo sartzeko aukera bat. Bueno, pilotarien ahalegin hori, arnasaldi bakoitza, zestapuntako emanaldietan entzuten da, primeran mikrobanarekin jokatzen baitute. Bueno, ba, bihar berriz ere Gernikan izango gara, eta bihar beste jardunaldi dotore bat, ordezko batekin, Jan Olaran ez da oraindik jokatzeko moduan, haren lekuan, Kosme Agirre Zumaiarra arituko da, Del Rio bizkartzain duela aurkariak, Goikoetxea eta Lekerika, sarrera denak gaur segura bezala, sarrera denak salduak dira, Gernikarako ere. 2000 sarrera salduak, duela 15 egun salduak gainera. Baina, Euskal Telebista ikusi izango duzu partida hori, arratseko 10:30etatik aurrera. Eta Euskal Telebistaz ikusterik izango dira, emakumeen Masterkan, zirbituko lauterdiko txapeketako finalerdiak ere bai, abenduaren 6an Abadinean izango gara, eta bueno, gaur geratu dira erabakita finalerdi horiek. Eta badago berritasunik, bat baino gehiago gainera, aurtengo final aurrekoetan, aurrenengo aldiz, Goiuri Zabaleta, eta Leire Garai arituko direlako. Final aurreko bai, lehengo urteko bera izango da, Amaia Aldai eta Mirian Arrilagak jokatuko dute, baina tira oso ohikoa izan da urteetan, final aurrekoetan Amaia Aldai eta Olatz Arrizabalaga ikustea, eta aurten Olatz kanpoan geratu da, Leire Garaik irabazi zion, eta esan dakoa, final aurreko berria izango da lautarriko emakumeen txapelketan. Eta Goiuri Zabaleta tartean, Abel, Leitzarra garrie. Leitzarra. Bai, leitzekoa, bai. Leitzarra. Eta goitiberako pilotari. Goitiberako pilotari, bai. Oso pilotari teknikoa, fizikokin ikuste salto ikaragarria manduelare, bai. Eta okerrezpan hau amala urte besterik, ez? Ikaragarria da. Amala urte. Eta gaur jokatu da final ordenatako partida. Bi pilotari oso gaztet etorkizun handikoak izan dira. Nara Gaminde eta Bera oso partigu gorra izan omen da. Eta azkenea honen gaita bi eta 19 nagusitu da Goiuri. Batzore jokatu da Goiuri. 8:45 aurretik dira Artola eta Imatz. Peinak eta Albitxuk partida etete erabaki dute. Jo dezagun iragarkietara. 8:05. Artola eta Imatz aurretik dira. Eta Iñaki Artolak 5 egindako aleri galdu gabe gainera. Eta urrutik asko sartzen, bere lagunari laguntzen, pisu pixka bat kentzen, jakini, Jon Ander, bai Peinak eta bai Albizuk, atzelari aurkariare, bereziki Albizuk, asko behartzen duela, laguntzen, baina gero erasorako aukera daukenen ere, erasoan asmatzen, eta batez ere, bizitasun aparta ematen bere pilotak adei. Defentsan ere oso fresko ikusten da hankazeta. Aspalditxo luzen oso sartua ikusten dara bai Iñaki Artola, eta lehen sartu ez egoa, baina guain, oraindik argalago ikusten dut. Toki txarrera, bai. Josu Agirre, arratsaldeo. Berdin.
Bueno, Josu Agirre segurako kirol zinegotzia da, eta pilota eskolan ere lanean aritzen dena. Josu, bueno, lehenik eta behin, azeitzura duen gaur segurako pilotalekua. Bai, jode, jende pila bat, inguratu da. Da bete eta aste guztian sarrerak eta ba, eskian da jende pila bat inguratu da, eta bai, jende mordoska bat. Bueno, gu, telebista, esan nahi dut, segunan ez garela denbora asko da, baina zuek urtero antolatzen duzue jaialdia. Bai, San Juanetan, bene festak izeten dira, eta orduan beti antolatzen du, ba, ekainako eta lauan, San Juan egunean pelota partidua, ba, profesionalak, eta afizor hauen partidua, bebai, azkenengo urtetan. Bueno, herri honetan, pilotari profesional badaino gehiago izan da, eta on askoak ere bai, zer moduz, osasun dauka segurako pilota eskola? Bueno, a ber, neskan mutikuak badabit. Badabit, gero kompetentzia beba duku, beti herri danetan bezala. Baina, bueno, bai, neko irurogei ban neskan mutil baduzku, oine pilota eskolan, eta, bueno, badao. Badao etorkizuna, temuten da benez. Bueno, eta aurreneko partiduan ez bezala, bigarren honetan lehia gogorra ikusten ari gara, eta tira hemen txontxetako aukerarik ez dago, txapelketa nagusiko partidua. Bai, bueno, lehenengo partiduan, markadoria genmutezena baino, partidu gogorra guap entzagoan egizan dela, markadoria ba, gota bita hamar, rola buko da azkenian, baina burruka guap izan da, pelotan indabe. Eta hau ikusten da, ba, kanpenotako partidua dala. Oza, tensiño askokin eta inok ez daune partidua galdu. Badarki, eskerrik asko eta zorionak, itxura sekulakoa daukalako segurako pilotaleku honek eta giroa ere zein hobea delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko zei. Eskerrik asko bai eta plaza horrela ikusita eta pilotalekua horrela ikusita. Gehiagotan ere etortzeko modukoa dirudi honek, eh? Bai, ba, dudik ez. Hau, zirkuituan sartzeko moduko plaza. Pilotalekua aspaldian izan gabea ginen hemen. Profesionalen partidak ematen nik uste behin izan garela. Aspaldiko kontua dira. Lehen aritu naiz Fernando Lopetegi urte askoan gure errealizatzaile izan denarekin. Eta behin izan gara ustez. Eta hemen izan, Xabier Imatzen entzela badakit. Eta Alustiza ere hemen izango zen, seguraski. Bai. Partidaz eta kombinazioaz eta nahi zoroitzen, baina aspaldiko kontuak dira eta pilotalekua sartu utxarekin, nio? Bai. Sekulako impresioa egin dit, margotu berria da eta telebistaz ikusteko eta gure errealizadorei ere gustatu zaia, entzun aldekoari ere gustatu zaio, bel-bel zori baino, hola, pixka bat grisera iotzen duena, oso-oso kolore egokia iruditzen zait pilota zoragarri ikusten da, eta irudi benetan atsegina ematen du. Eta Donostiako Atano hirugarrena ere margotu berri dute, eta gisa honetakoa izango da dirudien ezura ere. Eta bueno, ala baldin bada, nik uste asmatu izango dutela. Pilotaka da, ederra albitzurena. Zoragarri, bederatzi terdian baztertua. Zazpi eta bederatzi. Jonan Derralbitzuk egindako laugarrena iruatzean bat suertez. Bai, eta orain arte gehien aipatuko nuke lehen aipatu dozin egotzik eta ados nau txapelgetako benetako partidu izaten nahi da eta batez ere intentsitatea. Eta nahi duipena da, bibikotetako batek, zaila idutzen zait partidu guzin intentsitateo nahi eutxi alizatea. Ez da erraza. Irureun eta berrogeita emezortzi pilotaka da, hogeita amaika minutuan joak, erritmoa benetan oso gogorra izaten ari da, eta horrela hogeita bi garren tantora arte eustea, ez da bat ere erraza. Ez da erresa ematen ez. Eta pilotariren bat, eta horrekin batea bikoteren bat, erortzeko arrisku edo, egon litek, eh? Eta sarri xamar pilota aldatzera etortzen ari direnak, Peña eta Albitzu. Orain, hiru zenbakiduna atera dute, berez, lengoan gorriek aukeratutako pilotetako bat.
Peña. Moztu. Matz, erra pilotaka da. Jaso Albitzuk. Mano. Zoragarri Artola. Ongi Albitzu. Keinua ere ona. Zutu gozatu. Nola eskatu duen lehen Albizuk, eh? Bintarten gelditutako pilota bat. Ze hoi uin duen, eso sartu edaula. Asi eratik. Ongi ataundarra. Ongi hoi hartzu arra ere. Oiak, osta baina libratu ditu. Gantxoa indarrean, erdira, eutxi hartolak. Baina ezin do biurritu peinak, eh? Partiu guztiak ezkerra idea do, bere armarik onenetako bat, ezin do angulorik hartu. Ezin do eskuneko arrastoan inguru hori bilatu, taurkitu. Eta sartu dezentetan, sartu da. Abiadura ematen dio, nino. Hitzen du askotan hartolak, errutire zehatu, eta askotan eskuinera jotzen dio peinari, eskuine bilatzen dio. Atzera. Guain ere. Ez, ona, ona, ona eman du epaile. Ontzat eman dute. Bai, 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 bai. Gantua ederra. Araitxi! Eta ospatu duen bezala, ospatu da, ikusi ez dut ikusi, hor epailea eta gure kamerarietako bat ere hor partean dituen, eta ikusi ez dut ikusi, baina nola ospatu duen ikusi eta nahita egina izango da. Ba, nahita egiteko hori oso zaila zen, eh? Hau eskatu do. Ontzat eman dute, eta neuri balekoa iruditzen zait. Noraino atea dut, eh? Aurretik, aurretik, ea botea ikusteri daukagun hor txeuzue... Barruan, barruan, bai. Albitzu mugurutik zegoen, eta ark eskatu du falta, baina balekoa iruditu zait. Gero, peinak ere begiratu dio, atzeko epailearik, gariko itzi. Eta, tantoaren bukaera, berreskuratzen saiatu behar dugu, lankideok, peinaren azken pilotaka da hori. Hori, ara, ara, ara. Zaila idutzen zait, bere burue bota eta eman dion abiadura eman ta, ez? Erraza ez da, baina behira nola ospatu duen, eta... Bueno, gaur ginen zortzigarren nahi izan da. Zerrestoa. Bederatzina. Bai, hor bi gauz, Jonander Bazekin, aurretu ezela Iñaki Artola, baina utzi izan balure, pilota txarra zen egaiztoa zen ima zentzako. Ezker pareten sartuko baitzitzion. Bederatzina baitan, nahi duitzen zaitu xe, guan diken ez dakit, baina pilot partidu aurreatzen din bezala xe, olako urs batzuk edo galdutako pilota batzuk ikusiko ote ditun, ze esan bezala, intentsitate ikaragarrin jokatutako partidu egide izaten. Eta fisiko kiorriri eustea zaila da. Era manimatzek. Txokora hartolak, eldu eta erki atzeratu du. Peña bila, gantxoa. Bolea. Eta imatzek. Ezin jaso. Erki heldu da. Oso erki heldu da. Baina hori txapaganean jartzerik ez du izan. Eta orain lautan tos segidan egin dituzte. Peinak eta Albitzuk.
bederatzi eta seian eskatu duten oski etenaldia. Ba, begira, geroztik, lautanto beraiek. Eta pilota honekin jokatutako hirurak beraientzat izan dira. Eta hoxe esatea nien pilotana, pilota astuna guadirudi honek, pisu guadirudi, hemen ikusten da, pilotari gozatzen ez duenen, ez dela azkarri dizten frontisera. Eta nonta eskun ere ez dozon ongi sartzen, atzelariek bereziki handerrimaz gixiago kostatzen aizaio frontisan altuera eta ematen pilota honeri. Pilota arrotzea gixiago kostatzen aizaio askotan, pilota zekenaren sinale izaten da hori. Ikusten da, botea ere apalagoa do. Eman dio hartolak. Eta hor, peinak airez sartzeko keinua egin du. Keinu horrek geldialditxo bat egitera eraman du. Albitxu eta bestela ere ez zuen erraza eta geldialdi horrekin berriz zinezko. Bueno, ba, amarna, bana, bina eta iruna joan dira, gero sei eta iru. Korriak aurretik, bederatzi eta sei ere bai, bederatzina eta orain amarna. Bosgarren berdinketa alegia. Eta bat zenbaki duen pilota atera dute orain, aterako dute. Gorriek, erabili gabea. Eta hau ateratzearekin, ja, bat ere erabili gabeko bakarra geratuko da saskian. Eta oraindik, hogeita birako lan luzea geratzen zaie. Apartan bideon da bila, azken unera arte ederki ezkutatu du. Eta gero gantxo bizia. Bai, eta sakeare gatza handikoa, Jota berrie ematia joan da. Egira. Erra. Zazpi egindako hartolak. Guain ere, Eutsi elbitzu. Oso ondi eskatu, Arrotu eta zortzi terdira albitzu. Zerraz. Eskuinka da, zoragarri hau ere. Eskuinez jarri da, imaz, jaso. Arazerik ez, errematerako abagune ederra izan du Tolosarrak, baina ezkerra ire horrekin asmatu ezinik dabil eta orain arte egindakoak lau ditu peinak bat sakez. Beste bat, han tejada zero larri iritsitako ura, horra irean geratuko, baina tejadaz egindakotza zenbatu dugu, moztuta beste bat, airez egindako bakarra du. Eta galdutakoak ere gutxi, bi. Amabi eta amar, lan erdietan, orain laureun eta berrogeita bat pilotaka da daramatzate, lan erdietan laureun eta hogeita zortzi daramatzaten. Gorra. Asko dira, partida gogorra izaten ari da, ea zer gertatzen den bigarren erdian. Amabi eta amar, Artola eta Imatz aurretik. Txapelketa nagusiko pilotaririk oberena aukeratzen lagundu nahi baldin badiguzue, gaurkoa zemaguzue iritzia. EITB.eus zeharmarra pilota helbidean sartu eta horixe, zuen ustez, jardunaldiko oberena zein den esaguzue. Eta kamiseta ofizial baten zozketan sartuko zaituztegu. Imatz, zortzi terditik. Txokora. Arazorik ez hartolak.
Atzera peinak. Ona, pilotaka da ezkerrea. Atzera. Onderrek, eusi albizu. Naita, eh? Zabalaldea, irutxu zait, ez dakit. Ara! Hemen, gozatu gabea zen, peinaren pilotaka dau. Artolari erori egin zaio eta atzelariaren menturan geratu da. Eta atzelaldi atzelariak berriz, aurrelaria joango zela uste izan du. Bai, eta pilota berak jarraituko de urdinek, eh? Aurreko pilotak iru tantu indituek jarraian, ematen zuen, ba, bueno, gehiago dominatzen zuela pilota arrekin edo, baina gorrin pilota berakin jarraitza erabaki du. Gehiago dominatu min gehiago itzen zuela pilota arrekin, hemen atzetik entzeko eta oso zaila baita, eta Jonander azkeneko tantoan ez, baina bestetan osongi jarri da pilota hartara. Ere, ondo bilatu joan eskuine. Sotamago. Larri! Ez tira dena gadoz. Gero argituko aldugu lankideok. Zuk zer diozu, Abel? Ne, idutuz, ona garbi gainea, idutuz. Bai, eh? Bai, asieran ematen zunko ora joan bartzula, baina gero, ez, gero nik uste ezkerpare eta jodula arrastoaz behitik. Neuri ere baleko airu ditu zei, baina ez tauzka gauzak Abelek bezain argi. Txoko, erki utzia, baina ongi heldu da Artola. Berriz ere, jarrita dago, erasora pasatu da, eutxi peinak. Bai, tanto bizia haure, oso. Izarra Urbaileta, arratsaldeo, txaldenerena, segurako alkatea. Ez duzu damorik izango, jaialdi hau antolatu izanaz. Ez, gustora, bueno, herritarrak behintzat aukera eukidu, eh? Egi da, ataundarrak frontoia inbaditu diguela gaur, eh? Baina, bai, aukera politia izan da, eta egizan jendeak aprobetxatu du. Izan ere, zuek urtero, San Juanetan antolatzen duzue profesionalen jaialdia, baina okerrez panago, hau izan daiteke, txapelketako lehen jaialdia hemen seguran? Bueno, herriko adineko pelotazalek esanetan behintzat, aurreneko aldi da txapelketa antolatzen dela bai. Bueno, erantzuna jendearena ez zin hobea. Ba bai, ez zin da gehi oskau, bete-bete inda dau, gehitxore bai, eta, bueno, egizan partidure bai atope dihoa eta jendea disfrutatzen nahi da. Pilotalekoa, aukerrez panagoa pirilean margotu zenuten, doktore asko daukazue, eta, bueno, batzu txundituta gainera, hemen, bueno, norbaitek asmatu zuen kolorearekin itxuraz, ze oso gustura daude, bueno, segurako pilotaleko honek orain hartu duen kolore berri honekin. Bai, egizan premire bazekan, eta merezire bai badu herri honek, olako frontoi bat eukitzia, oso piloto zalia da herri hau, pilotari mordo bat atera diana, eta zaletasunari ikaragarri da hau, eta, bueno, ba, olako pilotaleku hola mantentzia eta hola zaintziak, ba merezi du egizan. Bai, hori aipatu zuet, emakume masterkatxa belketako partiak ere hemen antolatu izan dituzu. Bai, pandemita gero azken bi urtetan antolatu dia, martxoaldea izaten dia partidu horiek, eta gustauko litzatekenei partidu horietarako frontoia gola beteko balitz. Eta bukatzeko alkatea bera pilotazale aldugu? Bai, nahi pelotia ikustia asko gustatzezat, asko disfrutatzet. Eta, bai, da joku bat, ba, gaina beraiei behira ere bai ez, ze gogorra dan pelota, lehen Martinek aipatu du baita, eh? Banakako kirol bada eta horri lotuta bakarrikan edakan gogortasuna,
eta meritu latzak gazte eta nik bai, asko disfrutatzen dugu egin. Bueno, eta hortasun aipatuta, guain ikusten ari garen partidua sakulako ba. Ikaragarri izaten ari da. Zema peloteo, ze indarra, ze tentsio, bai, danak ari dira behaien onena ematen, eta oso partidu beharra. Eberki, eskerrik asko zuei Bero ba, segurako alkate Andrea. Zinegotziaren eta alkatearen euskara etzen. Nengo anuski. Bueno, Abel, zeureaz galdetuko dizu. Ez, bai, bai. Goiko ura, zer izan da, balekoa edo ez? Ez, txarra izan du da. Ni aurretik zalantzan itzen. Ni garbi, bai, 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 Ez dela balekoa izan. Nei ala dituzai iskin batu. Nik orain digere, zalantzan jarraitzen dut berriz, hau da, komeri hau. Beti zalantzan. Beno ba, pilotariak aulkian dira berriz ere, egin dezagun beste eten alditxo bat. Amalau eta amar, Artola eta Imatz, berriz ere, hiru tanto zaurretik. Hau baino aldea handiagorik ez da izan. Baina hiru tantoren aldea, hirugarren aldiz eta hiruretan gorrientzat. Sei eta hiru, bederatzi eta sei, eta orain amalau eta amaika orain urrengoan etenaldiaren ondoren partida berdindu eta aurretik jartzea ere lortu dute. Lau tanto segidan eginik, berriz ere helburu berberaz. Eten izango dute. Xabier, eta erremate askota ez gai ikusten mino, intentsitateagatik, erakusten nahi dien defentsagatik, nola borrogatzen nahi dien tanto bagitze partidu oso nahi zaten nahi da. Bai, gustatzen ari zait, eta gero lehen aipatu duzu eta pilotalekua bera ere transmititzen. Bai, duena. Hori da. Ezker bolea orain Iñaki Artola. Sekula ikusi alduzu. Ez ezker bolea jotzen. Sekula ikusi, ez. Oso aurrean harrapatu du eta gero konfiantzaren lanak. Konfiantzaz eta jokoz gainezka ikusten dut alegiarra. Eta zortzi egindako baditu, zortzitik bost airez, eta oraingo hau ezker bolea, zorra puñetik zabalera, bai. Ikain. Eta la da abiadura eta oso ongi ikusten da, nabaritzen da, hemen frontoion tami, eta iritsiken da hori, baina partidu ere berare iristen nahi da. Bueno, alkatea errezildarra, izarra, eta kirol zinegotzia antzuolarra. Baina ondo bertakotuak dio Joseba Telleria. Zabal-zabaletik Albizu. Eskuinez Albizu. Ep, baiztio el karrongi hartu hor. Eta gero ezker orman sartzera zijoakiona, gehiegi loratu du oihartzuarrak. Beno, ba, lau tantoren aldea hortxe ama, oste eta amaikan izan dugu lehenbiziko aldiz. Sakea berreskuratu dute. Urdinek. Eta orain, lau zenbakiduna aterako dute. Berriaren bila dabiltza etengabe. Bai, bueno, ba, berria, erabili gabea, hause bakarrik geratzen da. Lau zenbakidun hau. Ioldin, amateur mailako txapelketaren lehen finalerdian, Vicente Elgartek eta Arno Arotzarenek berrogei, Iban Jauregi berrik eta Bastien Iribarrenek, hogei tamar. Tokora. Artolak, baztertutakoa, eraman tolosarra, gormabikoa, hor da Albizu. Oskongi jarri, Gero, Albizunen hau, ez da moztutakoa izan berez, gozatu gabea baizik, erabat gozatu gabea behintzat, baina gaiztotzera zijoak ion Artolari, ezker orman sartzera zijoala ikusirik, hor itolarri pixka batekin tira dio kolpea, eta jasotzerik ez, Artolak galdu duen, bigarrena izan da. Amairu eta amabost, eta partida zabal-zabalik. Partida zabal-zabalik, bai.
Alaxe da, baina abantaila oso polik ez daukean gorrik. Baina itxure ematen do, partidue horren gorra izaten nahi da, horren azkarra izaten nahi da, kolpe bakoitzen, ustutzen nahi die pilotarik. Erritmo hondiko eta revoluzio hondiko partidu izaten nahi da. Eta nik aspalditxo itxure hori hartu dio, ba, bakarren batek, utz bateo beste iken hasi behar do. Oain izan dutxo, Jon Anderrek pare bat ola galdu itxonak, tantoa luzatu denen. Eta hoi, gertan likekelare bai hartola edo imazeri edo peina berarire. Eta iduitzen zai partidu beste gauzen arten horregatik oso irikie daula. Nomaketik eten behar dula soka honek edo iduitzen zai. Dira, hauzko gozatu gara egin, baina oso aurretik joa izan da, eta nahikoa hor sartu ezkero utxarekin ere, tanto askotan izan dena, amalau eta amabost. Alaxe da bai, oi bai, bere gantxoi aire sartzen denen, abiadura ematen nahi zaio, baina esan bezala, gaurkoan nik uste arazoi gehien egitzen nahi dena Jon Ander Peña, bihurritzeko garaien da, anguloak hartzeko garaien. Zindo, pilota izkutatu gantxo horrekin. Edo behintzat zabalaldera jo, luzego badare, zinaz matuz da bile, jokaldi hortan. Eharra, eskuinkada ezkerrea, osona. Seitik bolea, zimatz. Ze soinu batea duen, eskuntzio duen. Horretzen atxikirik. Atzer hartolak bikain. Ara. Bukatzera joan alda hor peina. Ia bostetik. Txokoan txapara! Galdua izan da, baina merezi ditu honek eskuzartak. Marmarra eragin du. Galanta. Zoragarria izan da. Txapara joan zaio, baina zoragarria izan da. Amba bosna. Ados, Jaun Andreo, gados. Begira, kiak, goxo, Artola galdu duen irugarrena, horietako bat, errestuan galdua, azkenengo hau erasoan, eta beste garbi bat ere bai, eginak 8, peinak berriz, eginak 6 ditu, galduak 2, Imatzek eginik ez, 2 galdutako, Albitsuk lau egindako, bat suerte ziru atzean, galduak 5. Bai, eta gustoraitu du etxapa soinue, peinak eta Albitsuk, nola ospatu duen gero elkarrekin. Momentu zail txamarra pasatu du, Amabosta, amik galtzen hori. Bai, erreakzionatu beharako azuten, eta lehen une ez artean kritikoa, baina pixka bat gauzak belzten hasiak zituzten garaian, lautanto segidan egin eta aurretik jartzea lortu dute, eta orain alderik handienera etorri zaizkienean aurkariak beste lautanto eta partida berdindu egin dute, dena airean da hemen. Azir Albitsu ona eta Imatzek eramaterik ez, horrelakoetan normalean ezkerrez jarri hoi dira atzelariak. Imatzek badu ohitura eskuinez jartzekoa, berez gerrientzat eta naturalagoa da, ezkerrez. Baina ohitura handia du Imatzek eskuinez jartzeko eta ongi moldatzen da gainera normalean, baina oraingoan ez. Bueno, ba, 16 eta 15 aurretik Peña eta Albitsu gutxitan lortu dute aurretik jartzea. Hau bigarren aldia noski. Bai, 10 eta 9 eta orain 16 eta 15. Albitsu 600 pilotak adara hurbiltzen ari dira. Iraupenak ere izan dezake hemen. Bai. Zerikusia. Hau, orain ezkerrez. Bat ere misteriorik eta zailtasunik gabeko pilota berez, baina gozatu gabea eta lurrera joan zaio ataundarrari. 16a
Eta Xabera aipatu dugu seguran pilotari profesional asko eta onak izan direla, eta horietako bat topatu dugu Harmailetan, Iñaki Aramburu, arratsaldeon. Berdin zoia. Eskularin aritutakoa. Bai, 10-11 urte zan. Nebile ginen lesio batzuk tarte ziela, ba, garai baino lehentzu utzi barri zanun, baina, bueno, ba, entxe bilita. Martin Alustizaren garaian eta... Ba, epizka lehentzuko naiz ni, baina bai, garai hortan. Bai. Eta garaiak asko aldatu aldira? Bai, bai, zugarri. Alde guzitatik behiuta gaina. Ikusten da, ba, beste prestakuntza badaula bain, eta beste profesionaltasun bat, eta beste bai, bai. Alderdi urtatik, konparezik ez da. Eta gozatzen, ikuskizunarekin. Partidu nahiko horrekatu dijota, bai, gustora. Bueno, profesional izana aditua, beraz, tankera hartuko diozun, hor, irabazi behar du partidua. Bera, nahi, pixkar gorri gozaren zaz, baina nahiko, nahiko gora berakin ikusen da. Hemen, manoi mano bezala ez da, erratxaz, takada izaketik eta hola, baina alare ikusten da, ba, noa arajun daikela, edo zein edera eta bukatu daikela. Herriko frontoia askotan ikusi alduzu horrela, gira honekin? Ez, sekulan ez. Igual, inogura zeko inoen horaten, da, bestela, eh? Sekula. Guztu ematen du. Bai. Hau, zugarri da, hau, bai. Adin guztietakoa, gainera gazte asko ere, bai. Gero ataungo debutante bate bazan, da horrek iruditzen za jende asko ekarri dolaunea, eta bai, bai, ondo. Ederki neki. Ederki bai, segi, gozatzen partiduaz, eskerrik asko. Baina bai, agur, eskerrik asko. Beno ba, inaugurazioan, behar bada horrela izango zela. Bueno, herri artekoan eta ere izango zuten. Betekadaren bat, bat baino gehiago ere, bai, nik uste. Bueno, hau, bai, Alustiza eta baino lehenagokoa, Tolosaren eta Garaitzuko hau. Mm-hmm. Eta gura bezala xe, gizon galanta! Bai. Galanta errekoa bai, eta hemen Jon Anderre jokatu duen, bai. Jon Ander peinak indun tantoa, ikusgarria. Geure gainera, etorri da. Oiartzuarra. 17 eta 16, urdinak tanto batez aurretik berriz ere. Bai, eta esaten haitu bat pixko bat, ez? Jon Ander Peña jor oso berea do, gantxoa eta aprobetsatzea anguloak hartzea, baino zin bilatu zabilela anguloak, ontan bai, eh? Nola ekarri duen Zabale hartola, gero imaz nola ekarri duen aurrea, eta gero hor Zabale jo duen sotaman hori aparta, oso ona. Gaiztotu gintza jo Peñari, nahiko egin du, ez zen edarra. Imaz, gozakaiz dabil, hasieratik dabil gozakaiz gainera. Galdutako asko ez ditu, baina hoi baino kamutsako ikusten du. Pilota arrotzeko eta luzatzeko garaian. Arrotzeko haize jo goizio kostatzen, gero hankaz lan handia egiten nahi da, eh? Aurrea joan eta baino arrotzea bai frontiser ditik gora ez ditu asko joak. Zokora. Peña, Erki, Ormadiko hartolak, Zabalera, Kampora! Eskuineko marraren gainera joan da, bolea hori tanto ederra jokatuta. Erasora pasatzea lortu du, eta bukatzeko ere zuen asko falta, hor Bazijo animatz, baina urrundik, ez dut uste heltzeko modurik izango zuenik. Bai, taurkari galdutakoa badare, nola ospatzen duen bikote bakoitzak, eh? Bat antoa bere alde denen. Hau txapatuta da. Bai. Hau izan da oso erremate ederra, eta gero hemen txegoen duen. Bai. Iñaki Artolan ikuste salto txoat eta dena indula, hor do, holako keinu bat indo, gozatxapa do. Bai, hor, aurkaria iotako pilota denean, bai. Txaparen hotxa musikarik ederna baino hobea izaten da. Hemen, ja, bai, ederra izan da abiadura eman dio bazterrari itxatxita, eta gero Anderrek begira nondik abiatu behar izan duen hemen oso saieska. Elduko zen, elduta ere oso behartuta, hemen txegu zuen, orain agertuko zeiku irudietan Ander.
hor begira nondik abiatu den eta nola zijoan. Ba, behar bada helduko zen, bai, ia oso behartuta bintzat. Jaso Albitsuk. Keinu Artola. Keinu ona. Ongi, imaz. Geitsi. Eskuinez. Urrutira erreboteko zulora. Pasko. Zaila zen ba. Bai. Haure, emandadoa, eutsi imatzek. Alditxu agintzen. Bai, azu pilotak. Hombiak ematen. Hau, amore, eman behar izan du. Emezortzi eta amazazpi berriz ere aurretik dira urdinak. Laugarren aldiz aurreratu dira, baina lauretan tanto bakarraz. Honek, asko balio zuen. Azkenengo, bueno, bigarreneten aldi luzera besteren bat egin dezaketen oski oraindik, baina bigarreneten aldi luzera tanto batez aurretik heltzeak asko balio du, baina dena airean da oraindik. Ordu bete eta 6 minutu partidak, 600 eta hogeita amazazpi bilotaka da, segituan gaitu zuen seguratik, partida honen azken kintzaekin. Emezortzi eta amazazpi, Peña eta Albitsu aurretik, eta gustatzen zaizkit bibikote hauek, aurtengo txapelketa. Bai, bai. Sarrera, esan edo lemiziko partioe bien aldetik, ba, hemendik aurrea batek irabazten dula eta beste batek irabaziko do, beste galdu inen do, baina iduitzen zait, itxure oso ona ematen nahi diela. Sarrera oso ona bi bikotena. Hasiera oso ona. Jokuz. Gero beti esaten duna. Batzutan ez hain ongi jokatu eta puntu eramaten dozu etxea, beste batzutan ongi jokatu eta puntu igabe. Baina jokuz behintzat erakusten nahi die. Ba, ongi daudela eta oso kontutan hartzeko bikotek izanen diela. Atzera Albitsu. Pilotaka da, erra hori. Peña. Ongi, Ander. Oso ongire. Zora garri. Horain arte jo duen honena bai. Gerri-gerrian jota, bizi irten zaio eta baztertu. Arroture gehiago indo. Bai, hau oso ona izan da. Emezortzinados, dena irean. Saskira oraingoan gorriak, zepilo da atera dute. Bia. Ba, asier-asieran ateratako ura. Lehenbiziko lautantoak jokatu dituzte pilota horrekin. Eta pina lortu. Gantxoa. Ze bizita. Bizita suni karagarriarekin. Hori da. Amorrazioa. Bai. Emeretzi eta emezortzi. Artolak bederatzi eginiko horietarik sei airez. Bi moztuta eta bat atzean. Soinu esaten daskotan, eta frontizen ze soinu eta duen pilotak adorrek, eh? Haundi eman dio. Denakin, eh? Gorputz gerri ze ongi joan den. Hala da bai, soinua. Pilota nahin beharrezko den pilotaren soinu hori. Gero eta nekezagoa izaten dena entzuteko, askotan. Txokora!
Ja, Soartolak sartzerik ez, baztertu egin zaio eta oso ongi ginak. Peña, eskuinez pasatzeko arazoak. Erki Albitxu. Geratutakoa eraman. Euk esan dio hor Imatze Gartolari. Pilotakari gehien Iñakik. 188. Bat gehiago orain. Oso ongi hor, eh? Peña. Gainera etorri zaio. Jan egin du boteak. Ezkerra irea, indartsu. Bai, Tartolaren pilotaka da ere, indartsu joa. Baztertu egin zaio. Keinua ona. Atzera Albitxuk. Ezin pasa. Bakoitza bere lekura. Baina leku erosoa ez dau. Oso urrutitik. Jaso Imatzek. Bakarrik da Artola. Barruan zabiatu da eta Peñaren gantxoa bizia eta ona. Hau da Peñaren gantxoa, hau. Dai. Gaur airez eginak ez ditu asko, hiru hau, hirugarren hau. Eta partida hasieratik gogortu da. 10 falta, 700 pilotaka darako. Ordu bete eta 13 minutu. Orkeinua ona izan da. Imatzek atzeraka etorri behar. Bai. Eraman bai, baina jasotzerik ez. Eta Peñak, begira. Bat eterdi bitik. Bizitasun handiarekin egindako errematea. Gozatzen. Segurako baratzera bildutako pilotazaleak. Gozatzeko izaten nahi da partidu, eh? Ba, bueno, aipatzen gino, ba, igual bakarren bat edo intensitate honekin jokatuta da bakarren bat pixkaren bat jetxikotezen edo, baino ez, ez? Hemen oita bi ere bertan ikusten du eta ez da inor erortzen, ez da inor bere maila pixka bat jesten. Amaikagarren berdinketa. Okerrez banaiz. Atzera Albitxuk. Peña. Gaizto. Denutzen dio eta gaiztotu dintzaio. Eroritakoa. Ongi eutxia. Ima. Zazpion pilotakagatik gora ja da. Oraintxe ordu eta laurden. Eta hemen Iñakiren jokaldia etzen berez gaizki botatakoa. Etzen ez, bera baino atzerago harrapatuta zaukan hemen Peña abiatzeko ere gaizki. Baina presak antxean egina behar bada. Eta txapa azpira, hogei eta 19. Artola galdu duen laugarrena, erasoan galdutako bigarrena. Bai, hemen tokie galdu do, bai, Jon Ander Peñak, eta oso azkar ikusi do. Atzerago geratu bai, da, eta bai. Aurkariaren pilotaka da ikusteko ere. Ala, ba, bai. Ez da erraza izaten horrelakoetan. Baina txapaz pira. Peña. Atzelari, aurkariei begira. Bila ote doan ez ote doan Artola. Bizka bat jan egin du boteak, baina ongi moldatu da. Imaz. Zokora, Artolaren 200. Pilotaka da izan da hori. Barruan. Ja,
Atzera peinak, oraingoan bizi. Bai. Oso bizi, jaso, biladoa, gantxoa, eraman hartolak. Atzera albitxu, ja. Erki, tanto gorra imatzen zat, hau ere. Bai, kontuz, jona. Horrek ere badu pixua. Bai, bado, bai. Jaso, zortzi terditik. Peña, Erki. Zora, zore. Ogeita bat eta emeretzi. Ba, itantoren aldea, oraintxe lortu dute lehenbiziko aldiz urdinek. Gehien balio duenean. Eta orain eten aldia, gorriek eskatua. Bai, guain asko behartu du imaz, eh? Bai, bai, bai. Man indioa. Eta guain peina, azkeneko bizpeirutan toten ode eskuinekin ematen, eh? Bai, zulo irikitzen bai, bai. Do, behartu ikendo eta gero errematerako aukera etorri zaio. Eta hemen pasa egin du ezkerra ire horrekin. Horentxeari da ezkerra ire erigonen agiotzen. Ba oso antzeko datuak dituzte Artolak eta Peinak. Eginak bederatzina. Artolak lau galdutako, Peinak iru. Lanerako baldintza erosoagoak ere bai Peinak, baina harrapatu du egindakoetan. Imatzek egindako bat atzean galdutakoak iru. Albitzuk eginak bost, lau atzean bat suertez galduak sei. Azken. Zarna Zabalen Besir serieko txapelketan puntua Agirre eta Iztuetaren zat. Eta maila nagusian Akak eta Mari Ezkurrenak lortu zuten. Gaur seguran Zubizarreta eta Ugartemendia nagusi Besirian. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den txapelketa nagusiko honetan. Artolak airez erantzun dio Peinaren azken sakeari. Imaz! Eta Albitxu partidako horronetan azken tantoetan ere oso ongi eusten. Bai, bai, bai. Ongi pausatu izan da. Eta Artolaren azken ezkerka da hori. Txapapera! Hogeita bi eta emeretzi. Azken zenbat kanto egin ditu ezte azkenean hemen 18 eta 17 aurretik izan dira gorriak, gero 19 eta 18 aurreak dira, bai, 18 eta 17 urdinek dira, urdinak aurretik, gero 18a, 19 eta 18 Artola eta Imaz aurretik. Eta beste lau segidan egin dituzte Peinak eta Albitxuk. Eta garaipena lortu dute, ordu bete eta hogei minutuko partida, 725 pilotaka da. Oso oso gogorra izan da, txapelketako partida. Eta gauza on askorekin, niri gustatu zait. Niri partiu bikaina iditu zait. Oso nahi iditu zait, txapelketako esan nahi oso bino. Grazia hundiko partidu idutu zait. Frontoia berak ere, esan du eskerronekoa da. Beteta zegoen frontoia ere bai, bino joku ebera, maila hundiko idutu zain eri. Artolak eta Imatzek lan asko egin dute, baina puntuaren garaipenaren sariri gabe geratu dira. Urdinek berriz, lan asko eta gainera puntua aurrera, Elena.
Jonander Peña, zorionak. Eskerrik asko. 725 pilotaka da, ordu bete eta 20 minutuko iraupena. Jakingo duzu beste gutxienez 13 partidu dauzkatzuela aurretik, ez? Bai, ba, holakoak badia hainbesten, firmako nuke ez. Holako gorrain eta irabaztea, egia esan, nik uste pelotan gatik izan dela asko, ez? Askotan, ba, bueno, holako pelotalekuta etorri eta, bueno, beldurra eukitzen du, pelota bizizio jartzekin, baino, hola paretak lakarrak eta eukita, eske, azkeneako, izton patata zien. Horri, lehizarete gainera, bueno, maiz hor saskian, ez? Pilota aldatzen, eta... Bai, azkenen, ba, bueno, albizuta biok, ba, bueno, behar deu ez, nik uste, ba, mina iteko, ba, biadurakin mina iteko materiala, eta, ba, saskin ja zortzigarren tantotik aurrera denak ibilita zeuden, etzeon, bilatzen genuen hoi, eta bueno, ba, bueno, aipatuko nuke, ba, biok, nik uste partiu ona ez deulain, beak momentu askutan dominatu induta ondo jo, baina nik batez ez dute partiu oso nahin, baina, bueno, aipatuko nuke oso konzentraute ongeala partiu guztintzear, Artola eta Imatzek nik uste ez diguela ezer erregalatu, eta bueno, nik uste fazeta batzuk mejoratzeko auzkaula, baina puntoa oso importantea da. Bueno, txapelketako benetako partidu, izan da hori garbi dago oso gogorra, 10 berdinketa izan dira, eta hor azken txampan lortu duzu pixka bat joatea. Bai, esango nuke azkeneko 4-5 tantotan nik errematen asmatu detela, ez? Partidu guztin, ba bueno, saiatu naiz, alnu nuen aite, baina ez nuen asmatzen, ba bueno, eskerrak, ba bueno, bota behintzat ez detin, ez? Lanen segidet, alnu nahi det, eta bukaeran, ba hoxe, ez? Ba, pixkat, ba, saiatu beharren aituta azkenen ata zaizkit. Bueno, txapelketari hasiera bikaina eman diozue, eta hortxe, lehen puntua lan asko eginda, portxikoan. Bai, dudik gabe, importantena hori da, ez? Azkenen, esate dugu, 14 puntu dira, aurreneko eta azkeneko berdin-berdina balio gue, eta oain biltzen hasita bukaeran komeri gutxiokin ibiliko gara. Eskuak eta dena ondo? Bai, dena ondo. Atxeden hartu, eskerrik asko, Jonander. Bale, eskerrik asko. Bueno, ba, Jonanderrek bere iritzie, bere sentipenen berri eman dugu, ez gatoz bat, esan duen adegin, guri berari baino hobea iruditu zaigu partida. Galdu balu ez zitzaion, erra irudituko. Ez egie da hor gaina urduritasun eta kezka hundikin bizitzen dela, eta askotan beste irudipen bat izaten da, guri, neri behintzat, eta guri ez zaio ala iruditu. Berak esan duena. Beste Jonander ere hemen dut, beste irabaztea. Aurrera ba, albitzurekin. Jonander, albitzu zorionak. Ba, eskera eso. Zuri zer iruditu zaizu ba partidua? Nei gorra, asera deni guztet mentalidea horrekin gendela, bikotonen kontra partidu gorrak beti izaten dira, eta bueno, gaurre bai ez. Eak ez du bat erregalau, kuki bal pelota batzuk erregalau erretzenak eta partidu betan galestia datzen dira, baina gaur suertez bukara Jonanderek asmoi jor biru tanto, eta bueno, garaipenakin guztua. Bueno, intensidade eta ritmo ikaragarriarekin jokatutako partidua izan da, pentsatzen genuen behar bada azken txampan norbait eroriko zela, ez da inor erori eta veteranoak bikain eutsi dio bukaeran gainera oso agintzen eta oso ondo iritsi zara bukaerara. Bai, gusta initzen, ez, Jonander esaten nion, segi barazola, behatzen hain komodo, baina no, bikoteen kontra ez da errexe, ez, Anderrek asko eman dio, ez du erregalatzen bate eta Iñakik aukera aukenean mina hondi ditu ez, baganekin gorra izango zala, hortako mentalizauta etorrika, eta bukaran ondo eutxe dugu, esan eta bezala Jonanderre bukaran tanto erraken ditu eta guztua. Bueno, eta lehen puntua asko kostata, baina asko balio duen puntua. Bai, hartzenen aurkari hauek, nik uste aurkari zuzenak izango dela bukaran, eta punta hauek asko balio dugu, garaipenak inaztea ere gutzako konfiantza atletik ondo etorriko zaio, eta haber, maia honi usten diun, pixkanak agora jutegan, eta hor, segitzen duen. Ata Jonanderre pozitua zerrira? Bai, lehenago behartu pixkat ez da nahi bezala atea, baina nik uste ambiente arrazola, bukaren hoiei fordik atea eta diskarrak eman da nahi, baina ati emendik suerte, gaur ez dola uniko gena izan, baina nik uste gauz politiek egiteko gai daukela eta ber suerte dauken. Dena ondo? Eskua, gorputza, dena ondo? Bai, ondo. Bihar deskanso pixkat imarko du, baina ondo eskua bukaren gore ondo eta arazoik gara. Atxeden hartu, zorionak, Jonander. Hale, eskera asko. Jonander.
eta Mari Ezkurrenak jokatu zuten Larrazabalen eta Arangurenen aurka. Besterik ez, bihar arte, izan ongi! Ongi izan!